Patxana gehiokin igual leku egoetan jartzeko ja gaudenok leku jarriko dugu eta esate dizut igual pixka zertu bali badezate zure egitea pixka sartuko dietinan, bai? Bueno, oso urrutia bezala. Ez, lasa. Gustuko leku bilateko bezala. Bueno, berriz ere kokatzeko, azaroan 28 egin genuen matematiketako lan saioetako lehenengoa, gaurkoa da bigarren saioa, eta orduan ere komentatu nizuen, lehenengo saiotik bigarrenera desberdintasun bat egongo zen. Lehenengoan, komentatu nizuen ere burutazioetatik gaitu nintzela, lanketa batekin nula pixkat matematika zertzen, eta gero horrek izan behar zituen eraginak eskolako dinamiketan eta aztertzeko. Gero kurrikulumari analisi bat eman niola hortik ondorio batzuk ateratzeko baita ere, horren baitan ze praktika metodologiko mota lutzatu behar genituen pentsatzeko. Eta gero, aurkeztutako matematikako eredu hori bizitzan non aurkitu genezakeen eta ideia batzuk ematen saiatu genezak. Ustez, eman dituen batzuk ez dakit erabili dituzuen, ez dakit aprobetxatu dituzuen, aprobetxatu da dituzuen, zoragarri eta ez aprobetxatu, horretiko horrek ditzen da, ez bait, esango dituzuen. Bueno, errepaso azkar bat egingo dugu, ordukoa eta hortik ekarriko dut gaurko saiorako pixka planteamendu ezer nolakoa izango da nolako egitura zehatzka. Batetik, abiatu ginen definizio, eta definizio desberdinak bitu nituen, baina guztietan biltzen zen matematika hizkuntza bat zela. Errealitatea adierazteko hizkuntza bat, eta hortarako erabili behar zela, hizkuntza komunikatzeko, eta hizkuntza guztiak erabili behar diren bezala. Gero baita ere egin nuen saiakera berezi bat perspektibaren kontua azpimarratzeko, perspektiba horren garrantzia zenbaterainokoa zen zuek ulertzeko eta guztiok ulertu genezan, gauzak perspektiba desberdinetatik aztertuz gero, sakontasun handiagoz ikasten ziren alde batetik, eta beste aldetik perspektiba hori, matematiken perspektiba, ia beti egon zitekeela
aztertzeko aukera ematzeko, ezta? Eta pixka baieztapen horietatik abiatu ginen kurrikulumaren analizira, bai? Haur hezkuntzaren kurrikuluma eta lehen hezkuntzaren kurrikuluma aztertzen aritu ginen, eta definizio batek, bereziki haur hezkuntzakoak, asko erantzun, bai? Gogoratzen bali bazate, aipatzen zuen matematikarako kompetentzia lantzean, errealitatea ulertu eta interpretatzeko tresnak eskuratzen direla, eta horien bidez errealitateko elementuak identifikatzen dira, eta elementu horien arteko erlazioak, formak, denboraren erabilera, espazioaren adierazpena zehazten ditu. Haurrak bere burua ezagutzeko, inguru kokapenaz jabetzeko, eta ingurune fisikoarekin hartu-emanak izateko prozesuan, ingurune fisiko horren elementuak aztertzen, behatzen, esploratzen, ikertzen eta identifikatzen ditu, ordenatu, sailkatu eta zenbatu egiten ditu. Elementu horiekin egindako ekintzak izango dituzten ondorioak aurreratzen ditu, eta haien manipulaziotik abiatuta evoluzio bat izaten du, harik eta haien errepresentazioak eta hitzezko adierazpenak egiten dituenak. Hau da, haur hezkuntzako kurrikulumak 2017 dekretuak matematika kompetentziari buruz egiten duen definizioa, eta beste hau da lehen hezkuntza, edo oinarrizko hezkuntzakoa kasu honetan, lehenengoa eta bigarren hezkuntza. Jakintza matematika erabiltzea da, bizitzaren premiekin zerikusia duten arazoak interpretatzeko, deskribatzeko, azaltzeko eta horiei erantzuteko. Beti ere matematikaren bitartekoak eta haren pentsamendu eta irudikapen munduak erabilia. Orduan horrek ere, laguntzen zigun baita ere, bultzada hortan ez da, esaten, egin nahi genuela, bizitzaren perspektiba matematikoa analizatzen, eta saiakera batzuk egin nahi genuen. Eta orduan, momentu hortan, ekarren dituen irizpide batzuk ekarren dituen mai gainera, bai? Analizatzeko gure praktika zer nolakoaz. Orduan, egun hartan ere esan zuen, ja fitxadutan dukala persona egokia irizpide horiek analizatzen lagunduko ziguna, eta benetan nik egin ez nuen bezala, berak egiten lagunduko zigura, hau da praktikatik, nik esan zuen teoriatik, edo nire burutazioetik, inkluso esango nuke gehiago, teoriatik baino gehiago, eta gaur, leire, lagunduko digu, hori dena, benetan, praktikan, nola jartzen den azaltzen, bai? Berak behintzat praktikan jartzen duelako, hau da. Bera ez dator teoriatik, eta bera ez dator bere burutazioetatik. Noski, bere teoriak eta bere burutazioak bere praktikan hortxe daude, baina praktikatik dator bereziki. Eta orduan proposatzen dizuedan lanketan, egingo dugu, leirek aurkeztuko dizkigu 4 proiektu. Matematikekin lotutako 4 proiektu, itsasondoko eskolan, garatu dituztenak azken urteetan. Desberdinak, 4, eta horko irudi batzuk eta barrik ikusiko ditugu. Lehenengo 2 proiektuetan, proiektua aurkeztu ostean, leirek eta bio, egingo dugu analisi bat aurrekoan aurkeztu nizkizuen 5 irizpide horiek nola betetzen diren aztertzeko. Nola eta zertan betetzen diren aztertzeko. Irizpideak ziren gogora ekartzeko, baina batetik errealitatea perspektiba desberdinetik ikusteko eta ez barkatu lehenengoa zen lanaren diseinuak inguruneko elementu fisikoak aztertzea, behatzea eta ikertzea aldakar. Hori zen lehenengo galderetako bat irizpide moduan erabiliak genuena. Bigarren bat zen errealitatea perspektiba desberdinetatik ikusteko eta analizatzeko aukerak ematen dizki aurrei, analizirako gaiak eta perspektibak kasu honetan apuntea zen. Gero bere jakintzen arteko interkonexio berriak sortzeko bideak sortzeko aukerak bultzatzen alditu. Gero ordenatzea, zenbatzea, sailkatzea bezalako ekintzak bal daude. Errealitatea adierazteko ahalegin desberdinak egin behar aldituzte aurrek. Eta gero zenbakiak eta egiketak neurriak eta geometria agertzen altzezkigu hor. Nik 6 bota ditut, baina daude 2 aipatu ditudanak elkarrekin sartuta zeuden, bai? Baina egingo dugu leirek eta biok lehenengo 2 proiektuak analizatuko ditugu galdera horiek erantzunez, bai? Oda, berak kontatuko du proiektuan nondik nora joan zen zuek kokatu alizateko, eta gero gara zatika-zatika aztertzen. Eta beste 2etan, 3. eta 4. proiektuan proposatzen dizuet hori feedback moduan, taldelan moduan egitea. Hau da, zuek
saiatu behar duzu, berak proposatzen dituen hildo hortan, berak proposatzen duen narratiba hortan, zer ekintza mota dauden definitzen saiatzea. Piskat nahaztu egin naiz azalpenetan, baina espero dut ulertuko zenutela esan nahi izan duen, bai? Bezala gero, goazen einean ulertuko duzu, bai? Ordu, besteik gabe, Leireri, gomidatuko dut altxatzea, egun txaka dauko. Nik aldezera dut esatzen. Ni piskat bueltak abirin ezkau. Eta Leire gaixoa hautsik gabe edo, ia hautsik gabe dauko. Ordu, nerespetuz, jokatu duzu, eta berak hitz egiteko partea izan bezan, Ordu, mikrofonoa jarri dio, eta pentsatzen dut ondo entzungo zaizula, Leire. Jarri dio, jarri dio. Igual izan dituztu. Azine handa. Bai. Vale. Ordu, Leirei eskatuko dio Urkipe, bere eskola, itxasondoko Urkipe herri eskolan, momentuko egoera deskribatzeko, eta momentuko egoera hortatik aliatzeko pixkat, gaurko gaia nola tratatzen duten zehaztera. Oda, matematikak Urkipe herri eskolan nola tratatzen dituzten zehaztera, bai? Orduan Leire, nahi ez du? Henik eta barkatu, hautsik gabe naunako, da ez talako ikustu gomena. Baina, bueno, saiatuko nahi zan lan egin, alan argin ditzekiana. Txalde. Bueno, pixka bat, entzuten zait, ulertzen zait, mikrofonotik. Baina, lasai eukia goza, eske azte bat inbatzea, oan bigaren zean, hobeto, etxi ez du pixkat, baina hasieran ez du pixkat. Hola, da ez tegedituko zineke gabe, lasai, hola? Gozada hori xeraz Mikele konbidatu ditzuten, guk eskolan matematikan ingurun ditu ditugun proiektu batzuk zonen akartzea. Lotxa gudiz, baina batu nahi, eta pixka batzuekin konpartitu guztaztan ibiltzen gen, da nola egiten duen, zeuzatako baina gari hori emada. Osten nahi. Bueno, saiatu zaite pixka Leire kontatzen, momentuan, zuek ondo ulertzeko, desberdinak gaude, osamen desberdinak egon daitezke, baina norbaitek Gipuzkoako, eta nik kasu honetan, Gipuzkoako eskola txikien metodologiaren norabidean markatu baino gehiago deskribatu beharko balu, deskripzio hortan bi hitz asko agertuko lirak. Eta bat da proiektu bidezko metodologia, eta bestea da tailerra, edo espazioa. Ustedes, zuek hor, zaudetela pixka bat nolabait, herribidean, bai? Eta pixka kontatu dituzu hor, nola iritsi zaren egoera hortara, edo non zaudeten, edo, bai? Bain dela gutxi gora bera 5 ikasturte edo, gure eskolan batez ere aurrezkuntzako etapan aldaketa bat eman zen. Pixka bat helburu nagusia izan zen, espazio batzuk identifikatu eta umek nahastea, adin eskolitako umeak nahastea. Eta hurrengo ikasturtean, hasi ginen baita ere, LH-ko berako eraikuntzan, biraikuntza dauzkulako eskolan, baita ere modu berean lan egiten, ez? Azkenen gure helburu ezan haur guztiko, ume guztionak izatea, eta gela batzuk edo leku batzuk identifikatzea, eta umek izan zitzetela rotatuko zutenak, eta gela ez dela muituko zutenak, muituko zienak, gero irakasle guztionentzako begirada izateko, ez? Orduan, aurrezkuntza eta lehenengo mailako ikasleak elkarrekin ditugu goiko eraikinen, han 3 espazio ditugu, bat sormen gela deitzen dena eta sormena lantzeko erabiltzen duguna, bigarrena izango litzateke hain handia hain txikia izena duena eta pixka bat dena kurrikulumeko edukiak edo kontzeptuak lantzeko erabiltzen dena, pixka bat irakurketa, idazketa eta matematikari begira. Eta gero, esperimentazio gela, beste gauza desberdin batzuk egiten ditugunez. Eta beko eraikinen, LH bitik 6. mailako ikasleak elkarrekin aritzen diren hortan, finkatu ditu 3 espazio. Natura gizarte gela bat, zientzia gela bat izan litekena, hizkuntza gela bat,
eta infinito gela edo matematika gela dana. Berbada esan beharra dago baita ere, herriko 3 espazio erabiltzen ditugula, gure ortegian finkatuta daudena, bat gaztelekua, bertan egun tailerra egiten da. Beste bat herriko jubilatuen egoitza zana, orain dela, aurten ez da izango da, lehenengo urtea ez dutena emango, baina urtetan Aiona Monek, ez da montalde batek, lixaketa, plantxa, joste eta sukaldaritza tailer bat ematen zutelako. Eta gero baita ere, gu daukagun eskolako baratza, guraso talde batekin eta bideratzen dana, talde batean bideratzen dana. Gehi baita ere, ordutegian erabiltzen dugun, ordutegi barruan erabiltzen dugun herriko liburutegia. Hoi izango zen pixka bat espazioatetik. Eta gero taldekatzeak ditugu 2., 3. eta 4. mailako aurrak elkarrekin, nahastuta, eta gero beste talde baten goizikoko aurrak, 5. eta 6. mailako aurrak. Orduan, pixkatzuek ulertzeko, gu momentuetan gaude, momentu baten nun urtero egian aldaketaren bat ematen, ez gaude inoiz asetuta, gaude erdi lan proiektu erdi tailerka lanean hortan, 2 modutan ere formatzen jarraitzen dugu, eta gure helburua da pixka bat, hori ez azkenean umeek kontestu bakoitzan eskaintzen zaizkien aukera horietan edo lanean aritzea, baina pixka bat zentzuz eta koherentzia izan. Eta matematika gela dana, infinito gela deitzen dugu, eta pixka bat hortan oinarrituko behar. Ordu sartuko egon infinito gela hortan. Hau da Itsasondoko eskolako berekaldeko eraikinen, da hon infinito gela. Kasu honetan gaur batez ere lehen hezkuntzari buruz arituko gara. Haur hezkuntzako zeak uste dut nahiko ondo manejatzen dituzuela. Aurrekoan hitz egiten genituen manipulazioa, umeak bere kabuz ikasteko prozesu horiek eta uste errezago manejatzen dituzuela. Orduan, lehirekin saiatuko gara batez ere lehen hezkuntzaren esparru horri begiratzen. Hala, nik badakit lehire gauza asko izan ditzakeela haur hezkuntzarako ere proposamen moduan egiteko, baina gaur hortan zentratuko gara. Hau da orduan infinito gela pixkat, lehire, panoramika hau. Bai, pixkat, egual zuek ulertzeko edo ez, hor badaude, bai, eremu desberdina daude. Eremu batzuk ez die... Goikoi? Eremu batzuk die... Eremu batzuk die goitzen ez dienak, lehenko finko mantentzen dienak, hoxitan goitzateke lehenko eremua, ez hor material manipulatibo ugari daukegu, batez ere bailan proiektuan eta baita ere egiten ditugun igual saio bideratuago manipulatibo horietan beraiek behar duten material guztia eskura izan dezaten. Gero badaukagu beste eremu finko bat ere izan daitekena, hau guztia izango litzatekena. Orduan da gaiuetatik hasita pixka bat, beste apalagoetan dauden joko matematiko horiek betetzen dute toki hori espaziotik gehi hemen, ez da gehi ikusten, baina eraikuntzak egiteko espazio bat da. Eta gero hori gelditzen, atzekalden gelditzen den eremu itxi hori edo itxiago hortan, lan proiektuaren arabera montatzen dugu eta egokitzen zuten gara landu beharreko hori lantzeko, ez? Kasu honetan, guen ikusten zuen bezala, meltzeri antzeko bat jarrita daukeu, hor oialak eta maniki bat ikusiko zuen, hor mai handi bat dago, hor batez ere neurketak eta egiten dituztelako, ez? Mai handi baten eroso gola egiteko. Saiatuko gara izango da lehiru, lehenkoan komentatzen dizuen oso importantea zala, denbora irabaztea nolabait esateko maisu maiztu. Saiatu behar genula, askatasuna lortzen, umeak lanean ari diren bitarten, guri komeni zaigun taldetxo hartu, eta taldetxo hori pistak emateko, laguntzeko, erronka berri bat hartzeko, norabide bat markatzeko, gauza desberdinak egiteko. Eta orduan esaten dizuen, horretarako klabeetako bat zala aukera aniztasuna egotea. Eta aukera aniztasuna horretan autonomia ematea. Zuk aipatu dituzu, espazio desberdinak. Espazio desberdin horiek hori ahalbidetzen dute. Espazio desberdin horiek aukera ematen dute, ahalbidetzen dute, umek argi eta garbi izatea proposatzen zaien horien artean zer gauzak egin ditzazkete eta non.
Ordu momentu berean normalean ez dira dena berdina egiten duten. Batzuk egon daitezke, momentu honetan, egon daitezke material manipulatibo bat erabiltzen, lan proiektuan sortatu zaien zerbait erantzuna emateko, beste batzuk egon daitezke bide batez, momentu honetan patroiak egiten kartoiakin, gero jantziak egin bat dituztelako, edo beste batzuk egon daitezke informazio bat ordenagailuan ateratzen, edo beste batzuk kablekin eta beste material batzukin eraikinak egiten, ez? Pixkan hemen material manipulatiboa, nahiko ezaunek izango dira denentzako. Norbaitik galderan bat edo badu, bai, nik eskatuko dut. Egin lasai galderan, ikusten duzuen ingurun edo, galdetu lasai. Izango litzateke pixka bat, proiektuaren arabera aldatzen jungo zan eremua, ez? Baina mertzeri antzekoa jarrita dauke. Hortzik dituzue, aurrera patroiak egin, Guen momentu honetan horrekin nahi gara. Patroiak egiten nahi dira, pixka bat munduko, kulturan iztasuna daukulako lan proiektu bezala, egoen bakoitza da, bakoitzak kalkulatu du munduko herrialde bat, eta herrialde hortako jantzigintza, jantziak, elikadura, beste zeneko zenak lantzen nahi dira, eta helburutako bat da, batzuk egingo dituzten maniki urterako jantziak, tokian tokiko jantziak, eta beste batzuk kezka muxilan ipuñan aitzakiakin, egingo dituzte, kezka muxel tuneatu batzuk, ez? Tratuzko panpin batzuk egingo dituzte, eta panpinoia jantziko dituzte, eta azkenean izango da, pixka kulturan iztasun hori jantzin inguruan erakustea, ez? Erakusketa egitea edo beste erakustea. Eta nola josiko dute, makinarekin edo eskut? Horrek, adibidetzen da hori, ez? Momentu batean batzuk beste gauzak egiten duen bitartean, mango die, lau edo nahi dutenak, jostan. Eta gero mogituko dira eta aldatuko dira. Egi da igual ordu tegiare, azaltzea komenigarri dela ulertzeko, ez? Batu zen igual. Faltatzen zure ez espazio. Hau izango litzateke, pixka bat, maitare mugitzen ez dan beste bat, ez? Ordenagailuk bi bakarri ditugu, egia esan ez ditugu asko erabiltzen dira asko informazioa ateratzeko, baina ez gero bertan lanean jarduteko. Gero beste espazio hori, pixka bat, eraikinen espazio izango litzatekena, guain adibidez, herrialde hortako eraikin eraiki bat dute, o kaplaz, o legoz, edo kanpoan ditugun beste espatioko beste elementu batzukin, hori da beste helburutako bat, ez? Beraiek hori eraikitzea, eta gero jolas matematikoa da. Orduan, oin konta eguzu mesedez, astean, infinito biela hontan dabiltzan umeek, zer egiten duten, gutxi gora bera aste osoan zehar, eta saio horiek nola antolatu duten dien, gutxi gora bera, termino nagusitan gero, eta askatasun gehiagoak jokatuko duzula, ez dela gauza itxi bat izango, baina, indizpide nagusia zintzuk izaten diren, aste hori antolatu izan. Baina normalen, bigarren laugarren maila bitarteko umeen bi talde horiek, bi ditugulako, izaten dituzte astean lau saio matematika. Astean behin egiten dute, nik hitz itxusi bat erabiltzen, baina tradizionala ditzen dioguna, edo pixka bat, eraik eta zemakikuntza hori biteratua aldan egin materialakin. Astean bitan lan proiektuari heltzen diote eta bideratzen jarraitzen dute, eta astean behin problema edo erronka saioa egiten du. Eta zarrenek egiten dute gauza bera, baina zarrenen kasuan, astean bitan dago saio pixka bat, egoatzen esatea tradizionalago bat edo bideratuko bat, astean bi saiotan proiektu eta astean behin erronka saioa. Oain, saiatuko gara, pixka deskribatzen, gero proiektua buruz hitz egingo dugunez, beste bi saioa. Beste bi saioetako dinamika gutxi gora bera nolako izaten da tradizionala, eta nolako izaten da gutxi gora bera erronkaren kontu idea batzuk edo pista batzuk. Tradizionala pixka bat desberdin jokatzen dut adinen arabera, ez? Txikien taldeekin, askotan aukera ematen diet zer egin nahi duten hori eskaini egiten diet, ez? Txikien taldeak gogoratu bigarren eta lau maila. Askotan gutxitan egoten da gauza bera denentzako. Ez dut esaten inoiz dauten ezan izek, batutan bai. Baina normalen pixka bat eskaini egiten diet kontutan hartuta beraien urratxo horiek, ez? Eman beharreko urratxo horiek, ez? Garapena kontutan hartuta zer egin nahiko luketen. Orduan umea behar eskatzen du normalean
trinketa bat nahi dut, edo buruketa bat nahi dut, edo zatiketa bat nahi dut, eta normalean jokatzen dugun modu izaten da, lehenengo manipulatibo duz egin, material horiekin egin, eta azkeneko urratsa izan dadila, hori modu papelaren egitea. Eta zaharrenen taldean, egia dalako askotan, beste zenbait kontzeptu eta lan proiektuan edo erronkan igual erresagoa da, baina lan proiektuan ateratzea, baite ditugu normalean zenbakikuntza ariketa desberdinak astelenetan, eta asteazkenetan egiten dugu pixka bat, magnitude, unitate aldaketa, estadistika eta saio horiek asteazkenean. Normalean izaten die, saiatzen gana da, normalean proiektuaren barruko kontestuan jartzen. Hori izatea itzaki gero horta eramango gaituna, baina batzuetan egia da igual ez dela posible izaten, torun bat, bideratu hau daiteke saio hori, Eta saio horietan prestatzen duzun materiala, momentuan prestatzen zen hori aipatu zenean? Bai, normalean ez dago ez errandiz horretik prestatuta. Normalean bakoitzari momentuan eskaintzen zaio, Pixka zuen bokatzeko, pixka bat, umea presente edo konstiente izan dadin, zertan nahi den, zertan gustatuko litzaioken, hobetzea, zertan, ez dakit, adibidea jartzagatik biderketak ondo egiten dut ez dugu denbora pasako biderketak egiten. Eta non prestatzen diezu edo ze eskaintzen diezu? Momentuan izaten da askotan. Askotan momentuan izaten da. Beste batzutan jartzen ditut beraie pentsatzen. Ariketak sortzen baina askotan kuadernoan bertan ni jartzen dizkiet, edo galdera baten bitartez erronka txiki edo problema bat jartzen dut, beraiek hori egin ahal izateko, ez? Zaila da igual gero proiektuakin o adibideekin erresago ikusiko dugu. Eta gero bestea da erronkena, bai? Eta gero bestea da erronkena. Erronkak izan daitezke luzeagoak edo egun berean hasita bukatzeko. Eta hori egiten dut denekin. Eta hori izaten da pixka bat, talde lana eta baita ere binakako lana eta bakarkako lana egiteko erronkak izaten dira. Eta normalean izaten dira baita ere pixka bat bideratuak, nik nahi duten hortak jutekoak, ez? Hor baita aukendik eskumena edo nahi dutena bideratzeko, ez? Lan proiektuan beti ez ateratzen guk nahi ditugun kontzeptu guztiek ateratzen. Eta, erronka desberdinak proposatzen dizkiet. Adibidez, ondo? Izan daiteke, dela gutxi behin txikienei esan nien, taldeka jarri batzen launaka, bere jartzen dien dut emetzat, eta zenbat neurtzen zuten denek elkarrekin. Torra adibidez, altazien gauza desberdinak nola neurtu batzien, batzuk ez egiten nola neurtu batzien, hortik hasita, eta goiti bera, zabaleron, hortik atazien den gozo politiak ez, kontuatu zilako gehientsunak altueran eta zabaleron neurri berdian zuketela, hortik biturbioa eta histori gehiago karrez ditun da horren inguran lanean hasi ibili ginen. Beste egun baten eskolako guztion adinaren bataz besteko eskatu nien. Beste egun baten oharrak bialtzeko zenbat famili ginen ikertu bat zuten, zenbati elebitan bialdi eta zenbati euskera utxen. Horrelako erronka txikin umeak aktibo eta ikusten dut funtzionalidade batekin lanean jartzen diren eta azkenean beraiek ikusten duten matematikaren beharra arazo horri erantzun matematikoa, ez? Izan daitekeela arazoa, izan daiteke beharra. Bateko eta bekazioa zen. 13koa. Zaharrenak 16 urte, baina normalen 13. 12, 13, 14. Bigarren, hirugarren eta laugarren mailako bai. Gero bai egia dela saiatzen gela askotan, handiak txikienekin, ez? Laguntzen jartzen, hori ikusten dute aldan neurrin eta umek nahi duten bitartean bintzat asko egiten dela, ez? Horrein, bai? Hau ez ziren lehen, epatu ez ez. Nik gogoan duzken, noizbait momentu baten kontatu behar nitula, baina bateko bazkaltzen ez digute behar bezain azkar eman, da gero eta bat da beste, baina lehenago aurreatu dizkizuet azaldu behar dizkizuenak. Baina hau etxaizien, aurreko asten gure lana ebaluatzeko eta guk egiten genuen matematikaren proposamenaren analisia egiteko markatu nizkizuen irizpideak. Eta irizpide hauek bereziki oinarritzen ziren, aipatu nizkizuen matematikaren definizio horietan, eta gero kurrikulumak dekretuek matematikaren kompetentziaren inguruan egiten zituzten aipapenetan. Eta, esaldu ditudan bezala, orain 4 proiektu kontatuko dizkigu Leire, eta 4 horietatik 2, lehenengo biak, analizatuko ditugu Leirek eta biok, irizpide hauek baita.
Eta gero ja hor sartuko da, 3. eta 4. Proiektuen aurkezpenetan, ja zuek lanketa bat egitea eskatuko dizuet, oain ari zeten bezala, baina gero ere bat. Eta lanketa hori oinarrituko da, zuek detektatzen, aipatzen ditugun egoera hauek, benetan leire kontatzen dituen proposamen edo hildo hortan, non agertzen die, bai? Gogoratu, Mirenekin eta Koldokin proiektu bidezko metodologiaren inguruan egin genuen lan saioetan, aipatzen genuela proiektuak bazuela olako hildo narratibo bat, ipuin baten estiloan izan zitekena, hasiera batekin, gero korapilatzen dena eta bukaeran askatu egiten den zerbait. Orduan, Leiren matematikarako proiektuak ere holakoak dira, holako kontaketa bat izan dezakete. Orduan, kontaketa hortan zuek bilatu behar dituzue momentu desberdinetan ekintza desberdinak. Noiz egin dituzten inguruneko elementuak, fisikoak zein bestelakoak, hau da, personak ere izan daitezke, aztertu behar dut ikertu, ez? Gero lanaren diseinuak errealitatearen perspektiba desberdinak aztertzeko aukerak ematen dute dituen, ordenatzea, zenbatzea, sailkatzea bezalako ekintzak, errealitatea adierazteko aleginak, hau da, adierazpenari begira. Eta gero, zehar lerro gisa, zenbatetan ateratzen diren zenbakiak, zenbatetan neurriak, zenbatetan eragiketak, zenbatetan geometria, bai? Fiskat markoa jarri dugu, lehenkoan bezala, Leire eta itsasondoko eskolaren dinamika ezagutu dugu eta itsasondoko eskolaren matematikaren dinamika ezagutzen ari gara, bai? Orduan, hortara bilatuko gehiagoen. Hau da, laburpen bat, bai? Eta hasiko gara kirolen proiektua deitutako honek, bai? Nik hemenik ez dut zen. Hemenik aurre egin dut. Kirolen proiektua deitzen da kontrako argazki batzuk jarriko ditugu eta pixkat eskatuko dizut Leire, esan dizut, hildo narratibo horretatik kontatzea proiektua. Hau da, nondik hasi zen, gero ze korapilo edo izan zuen, eta nola askatzen da eta nola bukatzen da proiektua, bai? Igual alde zabetik esan, lan proiektu bakoitzeko gaia, askotan izaten dela eskola osoak hartzen duen erabaki bat, eta beste batzuetan izan leike, gela bakoitzak, izan daitezke proiektu puntualak gela bakoitzaren bat egiten dienak, eta askotan die eskola osoak jorratzen dituen gaia. Hau adibidez, lan proiektu kirolaren aitzakiekin izan zen, iazten genduen proiektu bat, gutxi gorara ikasturte erdi edo izan zen, eraman denbora desente erabili genduen, eta eskola guztia ibili ginen kirola lantzen. Umen nahia izan zen kirola lantzea, eta pixka bat etorri izan, gu planteatu genduen arazo egoera edo beharra zen, itsasondoko herrian egiten zila kultur edo ekintza desberdina, baina kirolaren inguruan ekintza gutxi egiten zila eta zergatik ez den guk bat sortzen. Orduan pixka bat umeen nahietatik abiatu ginen, infinito gela nahi ez matematika kompetentzian, pixka bat beraiek zer nahiko luketen aztertzen eta segituan aterazan, zergatik ez dugu batu egatik antolatzen. Horitzen zen umeek segitu bototuten proposamena. Orduan, hasi ginen beraiek jakin horietatik izan zela, kasu hortan olimpiadan nintzen duten, noiztik egin ziren olimpiada modernoa. Kasu hortan ikusten dituzte kontestu desberdinetan danak ez, batzuk gai die eraztun olimpikoen esan ere informazio ateratzen, beste batzuk olimpia modernon sorreraren urte hori materia manipulatibokin deskomposatzen, handiak txikiekin. Eta, pixka bat hortik abiatu ginen, hasi ginen, azkeneko Rio de Janeiroko olimpiaetan zenbat herrialde parte hartu zuten zenbatzen, bandera horiek aztertzen, nola sailkatu genitz azken bandera horiek ikusten, seitun beraiek irizpidea jarri zituzten, lerro zuzena zituztena, baina gainera paraleloak edo perpendikularak izan zituzkenak, edo diagonalak ere betetzen zituzten horiek. Orduan, aitzaki desberdinak sortzen juntzien ez, pixka bat kirolaren mundu hori lantzeko eta pixkanaka duatroiaren prestaketa hortara bideratu dituztenak ez. Pasa alasaien, orduan, hor ikusten dezute, bakoitza dagoela, lehen esaten genduna, ez daude dara berdin egiten, talde batek egin zuen pixka bat olimpiada modernoen sorrera, beste batzuk egin zuten banderen azterketa eta sailkapena, aztertu eta irizpideak ikusi, beste batzuk egin zuten konturatu zilako launaka ziela joko olimpikoak, sorreratik, modernoen sorreratik, launaka zenbakitu eta zenbakien zerrenda jarri, eta azpien nun izan ziren, baina konturatu ziren gero batzuk ez nun izan zila egin, gerratea zirelako, beste asunto batzutatik, zeharkatera zen arazo egoera txiki bat, kirolaren aitzakiakin eskatu batek esan zelako,
zergatik ez dugu atxeneko orduan futbolean neskak eta mutilek elkarrekin jolasten, zergatik ez dugu lehiaketa sortzen, futbol txapelketa sortu zuten. Hauek adibidez, ia 3-4 aste pasatu zuten eskolako lehenengo mailatik 6. mailako bitarteko ume guztiak atxeneko orduan jolastu zezaten futbol txapelketa antolatzen. Bitartean beste batzuk ja duatloia buruan zutela, nolako zirkuitoa herrian egin zezaketen modu desberdinetan irudikatzen o interpretatzen. Kaplaz, batzuk hasi ziren eskuz bozeto horiek egiten, orduan atea zen pixka bat plano eta marrazkiaren arteko desberdintasuna, txikiak eta handiak, nola izatea gozatuko litzaieken. Zenbateko distantzia edukiko zon duatloiak, zen nolako ibilbidea egingo lukete beraiek, perspektiba desberdinak, biztak, nondik ikusita horren arabera bat aldatzen ziren gauzak, batez ere plano batean irudikatzeko garaian. Horrelako ariketa desberdinak, eskulanak pixka bat perspektiba desberdinak eta lateralea lantzeko, bideak, aitzakiarekin, ez gero eskubi esker, segunda nondik ikustezun, kuidana lantzeko, ateatzen aitzaki desberdinak. Hor adibidez, plantilla hori nik sortu nuen, nostu baiet, holakoak ere egiten ditugu askotan, behar bat somatzen da, eta hori lantzeko, plantilla bat sortu genduen, eta beraiek egiten zituzten zirkuito desberdinak. Batek margotu, eta besteak esan. Besteak entzun eta besteak margotu. Jolasan bitartez ez, bista desberdinak nola ikusi, hori ikusten zute jatzen bandera guzti salkatuta dituzte beraiek jarritako irizpideekin, beste batzuk aitzien beste honetan ez. Eta bitartean beste batzuk, pixka bat bakoitzaren nahiaren arabera, nahi bai gustatzen zait saiatzea danak toki guztetik pasatzen ez. Oandik, nahiz eta batzuk ohitura gehiago edo zaletasun gehiago duten gauza batzutako, nik batzutan bai izaten dugu, azpaliz ez hemendik pasatu zaitez hemendik ez da. Zirkuito desberdin aitzakiakin, seitun hasi gintzien konturatzen, beraiek bazoketela beste proposamen bat hileko gogoa ez, eta orduan hasi ziren Google Mapseko etxezoko plano ateratzen, lortu zuten txuri beltzean imprimatzea, eta hor bakoitzak intuna izan zen, taldeka, pixka bat ramo horiek irudikatzen, koloreztatzen, eta bitartean, ez zalako bakarrik infinito gelako proiektua, baizik eta eskola osokoa, eskolan dugun ama baten bisita izan genuen, pixka bat hizkuntza gelan ere, deialdia medioetara nola egin, herrian nola zabaldu, eta hori dena pixka bat jorratzeko az. Kazetaria berrian lan egiten dut, eta aitzaki izan zen, pixka bat baita ere, konturatzeko ez da bakarrik antolatu, gero hori dena zabaldu egin behar da ez. Bitartean, zaharrenek hau ia, bosgarren eta 6. mailako meadiak, erabaki zuten, beraiek nahiz eta beste hori ere egingo zuten, eta duatloiaren diseinuan partatuko zuten, nahiz ituztela maketak egin, baina eskalan, ez? Pixka bat goitik ikusiko bagen ditu kirol instalakuntza desberdinak, eskala berdinean erabiliz, beraiek aurretuako batzu egin, ez? Eta ikusi, benetan zen ekartuko zuen azalera gehiena. Era berean, aitzakiarekin, esan duen bazatik ez bat emateke botazon logo lehiaketa bat egin, bazatik ez genituen kamisetak egiten, ez? Justu natura gizarteko gelan, zientzia gelan, aizelako jantzien ohiturak eta moda ohiturak lan zen, historian zehar girola nola egiten zen, da nola egiten duen gaur egun, ez? Bazatik ez, gero estampatu kamisetak. Hortan ere, sortoki genuen, guraso batek txirrindura ditzetan baten lan egiten duelako, eta, nire bitartez, estampatu geniturako eta benetan alaxi izan zelako, ez? Bozka gehien lortu zituzten bi horiek, aurren atzean juntzian jarrita, ez? Eta gero, behin pixka bat diseinua egin zuten, atera ginen neutza. Bakoitza bere proposa ematen zuen, eta orduan, neurripeak, neurtu zuten odometroz, ikusi zutelako, metroak inuzo zaila ez dela, eta pixka bat, gero hori neurketa horiek pusketaka, beraien plano hortan irudikatu zituzten, bakoitzaren proposamenaren guztirako distantzio hori zenbateko zen, jakiteko. Hori izan zen irabazitzen logo bat, eta beste. Horiek izan ziren kamisetan jarritakoak, eta hori horre ere, ez adirazteko beste modua da, ez? Azkenean horrek, eskatila honek, argi zeuken, ez? Adirazpena ere matematikoa nahi zola, ez? Eta hori ikusten zuen bezala, berak argi zeuken, dena lerro zuzen, zirkunferentzi, eta horiekin egin gozuna, ez? Besteak artistikoa egintzen, eta, legoak, adierazteko beste modua, perspektiba desberdinak, kuadernoak erabiltzituzten, ibaia adierazteko, eta zabak eta barraz. Beste batzuk planoa egintzuten ondik, elkarrekin. Azken pixka bat,
hori dela, ez? Azalera ateratzen, seitun ateratzen azaleran kontua, espazio beharko genuke, eta aitzaki desberdina, zeharka ere, bakoitzak forma desberdinetako poligono bat sortu, eta perimetro itzatera, eta nuketa txikiak egin, aitzakia baita edik eskuen sartu, eta beste gauzatzen berantzeko, ez? Udaletxera jetxi ginen, pixka bat ere udaletxeko galdetzeko, duatroi hori egiteko, zer berko genuke, ez? Erresa iruditzen zaigula guri, baina benetan zer behartzen, eta bera jarri ziren, jarri ziren kontestuan, nasasun goz asko behartzela, eta horrek eraman gintun plan B batean. Zatik, ikusi zalako herrian egitea oso zaila zala, alde batetik trafiko altxi bat zalako, eta bestetik ere zenen ardura bat, zer gertatzen balin bada, ez? Orduan erabaki gendu, plazan egia. Orduan, kontestua aitzakia oso baliagarria izan zen, gero plaza ere horretan, beraien ez zuten zirkuit hori prestatzeko. Orduan, neurketak egin zituzten, bitartean futbol lehiaketa antolatuta zen hasi ziren. Horrela, astean bitan atxeneko horretan lehiaketan parte hartu zuten, eta, nola azkenean aitzakia zen duatroi osoa prestatzea, dortxalak ere beraien ardura bezala hartu zuten, txikitako talde batek, oso proposamen politia egin zuten, izen ematen maila ere, azkenean herritar guztik aukera zauketen parte hartzeko, hor zerrenda batzuk egin zituzten, dortxala banatzen zitzaien, hor lan handi egin zuten, hor radioztarrerak egin txikiek egindako dortxalo horiek banatzen, ez? Aldez aurretik izan dagoeneko pertsona horiek. Eta hori izan zen, beraien azkeneko emaitza, ez? Hori izan zen, hor, egiten pixkatatzea horta, beraiek adirazi zuten gometxen bitartez eta gometxen bidez eta kolore desberdinez, bat zirkuitzua nolakoa izango zen, zen norabide hartuko zen, eta gero, karratu urdin horiek eta argorrik eta adierazten duten, udaletxetik aurretik emandako material hori zein zen eta nun jarri bat zen. Mentzizkiguten baiak, zinta, konoak, eta horiek nun jarriko dituzten pixka bat neurriak alde zarretik hartuta. Hori izan zen pixka bat futbol lehiak eta txapelketaren antolaketa, nola saikatu zituzten forma geometrikokin eskolako eskamutilak, eta pixka bat usteturrengo ikusten dela, nola juten ziren puntuatzen eta sailkapena bat hartzen, bidaketen bidez, hainbat gol, ez dakizen bat gol, ez dakizen bat puntu, ez dakizen bat txartel hori, ez dakizen bat gutxiago, gaur hori zenbaki osoak, eta aitzakiak. Arauak ere propioak ziren, dena bereiak antolatu zuten. Eta egin zileken da zara zintzen. Eta behin den antolatuta zutenen, herriko guazilari deitu zioten eta aurkeztu dituzten batzun artean, zen material, zen bat behar zuten, hori dena gauzatzeko. Zer pasatu zen, nola azkenean plazan egin behar zen, eta herri mailan egiteko aukera etzan nahi eresak, erabaki gendula inondeetan itea eta parodiatzea. Duatroi oso bat itea, baina parodia modu. Eta hoxi izan zen, proiektura. Bueno, baina... Azkenean gogin zen. Plan B bat beti behar da, eta alaxe gatatu zen. Plazan itea egin doa zena, hori hasi zen da, fronte gorrekin behar izan gendu, baina sartzen zen. Neurrik ematen zuen da, bako ginen. Hemen ez da ikusten, baina zeharka, ezkien, mediotara idatzia gutunak eta barlantzen, elikadura lantzen, zen banatu aurretik, zen banatu ondoren, zen jamartu lukete parte hartzen zutenak aurretik, ondoren, aitzaki ezan, horretu oso banatzeko. Da nolabait esateko, lehenkoan esaten genuen hori ez da, proiektu orokor baten perspektiba matematikoan bilatu dezakegun aztertzen hasi zinatenean, zuek duatloiaren kontu hori, pero kirolen futbol txapelketarenak eta asko mantitzen dio lehenko batzen ezkonditzen zuen eskolan, nola umeak eurak buru berak esatuta zebitzen, beraien arautegi honetan, ez? Porque batzuk, golak puntu batzuk zituen, baina txartelak edo faltak ere kendu egiten zituen, etzan puntuazioa hain simplea, ez? Irabazten duenak 3 puntu eta empate bat eta bestela zer, ez? Eta gaina segitosun handi eman zitzaion, astean bitan atxeneko horretan egiten zen, eskola guztiak hartzen ginen bertan, da horren bizikidetza elkarbizitzarako ere, politetan dena. Bakarrik ezkidetza aldetik ere, oso positibo zen. Bueno, guain esan dizu da bezala, saiatuko analizatzen puntuz puntu, bai? Bueno, hemengo irudi honetan, jarri dut nik bat lehenengoa, lanaren diseinuak inguruneko elementu fisikoak aztertzea, behatzea eta ikertzea ote dakarren. Nitxe daukagu adibide garbi bat, ezta? Umeak kalera doaz, odometra edo horrekin, neurtzera, behaiek pentsatu duten horrek ze distantzia izango du. Hor daude eduki matematikoak,
hau da, zenbakiak, neurketak, eta gero hor dago ingurunearekiko elementu hori, hau da, naturalea ikertzea. Hau ere? Bai, azkenen da, errealitatea adierazteko modu bat, eta gero jakitea baita ere, ingurunean, dituzun gertuko zerbitzu horien erabilera zein da, gerturatzea, ikustea beraiekin zergatik harremanetan jarri behar dut, kasotan dut etxekoekin, eta ikustea zuk egin nahi duzun hori, edo erazo matematiko hori erantzuna emateko, ezinbesteko beste gauza batzuk behar dira. Hoxe izan zen, egunean bertan, goizta osoa pasatu egun antolatzen, beraien nola jetxizien, hor bai izan zela librea, pixka bat, talde bat elkartu zien txikitetik, dela nastuta, plano hortan jarritako horiek antolatzen. Habere da, datuien analisi bat, ikerketa bat, eginen ez bine soilik ingurua ikertzeari buruz aldetzen dugu. Honek gero ekarri izanez, zailkatze bat, ikustea bat, herrialde batzutan behin baino horietan izan gila geopolitiko, beste batzutan ez, eta ikustea pixka bat, batzutan bita baino gehiagotan, noiz eta zergatik gertatu zen batzuetan ezin izan zirain, horrek ematen zuen gero beste era batean lantzeko gaia. Eta hori perspektiba kontua ez, bideak ez, perspektiba desberdinak erabiltzen dituzten umeek, eta konturatzea, hori poliki izan zen, jolas moduan itentutelako bat abeste egin esan, besteak egin, baina gero hortik atazien, nobelako karratu, lurreko karratukin aurreatzea, biratu, rotazioak, eta gozan politiak atazien ez. Hauek ere berdine, agertzen dute. Bisten kontua, perspektiba desberdinak analizatzea, eta errepaso bat egitea. Hau baita ez, errealitatea adierazteko aukera ematen die, baina era berean perspektiba dantzen da, gehi neurriak eta beste guztia. Sailkatzea. Hemen daude ordenatzea, sailkatzea eta gauza horiek. Baina hortan, beraiek irizpideak jartzen baituzten, gauza bitxiak gertatzen dituzten. Guk igual esango dituzke, nik lehen esan ditu dena, baina beraiek sakatu zituzten beste irizpide batzuk dira. Hauek kasuetan ordenatzea, sailkatzea eta gauza horiek aztertu behar dugu. Manderekin eta idireko gauza bera ez. Futbol txapelketako Errealitatea antolatzeko modu bada, antolaketa lan handi bada, baina berean sailkaketa segitzen duten eta hauek ja adierazpenari lotuta. Adierazteko modu desberdinak zizkailero hori honen dituzte. Hori oso politia da. Azkenean itxasondo bi mailatan bezala dago, herria bi mailatan dago ez. Orduan, horren rotonda antzeko bat ikusten duzun hortan eskainan atzekalde hortan, goiko pixu izan baitzen da. Daiek etzekiten zintzuten, hola, aldeaz zuten oso nahi. Baro, ikusten, ari nabari joan honen ikusten horren betzat, horiek eskailera batzen ziren. Horrek esan nahi goratu. Beste bat, adierazteko beste modu bat. Bere adierazteko modu baten zatuko ditzake. Eta hori izan zen pixka bat, zaharrenek bero bukaeran ez, entzuten maketa erakustaldia. Eta eskala berdina erabiliz, ikusi, handen bukaeran gaun, eta gizan squash pista bat zela, zabazala, nolako tamaina hartuko dugu goitik ikusita ez, bestekin konparatu, alderatu. Berdin. Hemen nolabait nik uste ja, jarri genitula zenbakiak eta iketak, neurriak eta geometria zehar lerro gisa erabiltzen dira. Loen datozen irudietan ikusten da hori izan. Nola, erabiltzen dituzten adibidez koloreen kontu bat, gero urteak eta sekuentzia hori itxeko, ez? Azkenean segidor itxeko bagei lau egin dela, egiten jarri zien, gaitzaki ez, kasotan egiterak itxeko. Eta zenbakiak eratzen dira. Bueno, hori lehenengoa, kirolena izan da, duatloiaren kontu horrekin da, eta bizkate oso ondo kontatu dugu. Nahi bintzat oso garri genituzten, ez dakit ja oso ondo ezagutzen balako da, baina, bueno, nahi bintzat nahiko garri genituzten, eta uste nidea asko behar dituzula, hori bezalako edo erantzekoak izan daitezken beste proposatu batzuk ere esartzen, ezta? Bueno, bigarrenak inaziko gara, bigarren proiektua inkesten ingurukoa da, uste zen bezala, dut sortzen da, hori ere? Bai, bueno, hau gure egiazkoa da, baina hori izan zen bigarren seiruileko, bigarren bosketan egin duen proiektua, ez? Azken itxasondo herriko proiektu egitea atatzen da berriz ere, ez da egiten bat alizien deun, eta zozen desberdinen ez zuten da. Batek esan zon zatik ez duen egiten itxasondo zenbakietan. Eta laxa zen, mural handi baten itxasondo
kokatu, eta itxasondo zenbaki bitartez nola idatzi genezaken umek zoketa edozein ideia idatzi jentzuk ikusiko ez bat. Piskat hor nahitzake izan zen, momentu hortan baita ere igual nik somatzen nolako behar hori ez, grafikak eta igual ez ditugu azken aliotan inbeste erandu, eta pixka bat eskatu nien itxasondo kokatzea, perspektiba desberdinen arabera kokatzea, eta pixka bat egin zuten, hor ikusten ez zuten lan hori ez, pixka bat kasu hortan dago, txikitik handira, baina ni ongi hortik txikira ez, beraien hizkuntzan. Eta pixkat itxasondo kokatu gendunen, esaten gendun, Goierri mailan ere, zatik ez gen zezai egin zitzegun alderatzea ondoko herriekin. Ez, bakizu hor bizi ondo dola, bakizu lehor da ondo, bertan altza, baina benetan balditu gudatuk esateko txiki edan, ondi edan, zenen arabera ez. Oso politi izan zen, landu genitxun 3 irizpide desberdin, biztanleria, garaiera eta azalera. Eta itzaki izan zen pixka bat grafikak eta lantzekoa aspaldi iazko ikastuten beste batzielako lantzen ez. Eta handi gutxira, baten hor ikusten dut, aipatutako ariketa horiek egiten ez. Hori izan zen, beraien kokatze ariketa hori, baina gero zenbakiz ere adierazten ez. Ni, batzuk adierazten beraien urteekin, beste batzuk jaiotze datakin, familia kopuruakin, eta bar ez. Eta gero seitun atera zen, zatik ez ditugu inkesta batzuk sortzen, eta etxe inkesta horiek galdeketa bidea ziten. Orduan, erabaki zuten gutxi gora beraz zen nahiko luketen jakin, gero berriz ere erantzun hori herrira zabaltzeko ez. Erabaki zuten hizkuntza aztertzea, zenbat etxetan bazekiten euskaraz erabiltzen zuten, zenbatek ez. Beste batzuk erabaki zuten itsasondoko abizenak aztertzea. Beste batzuk erabaki zuten, ibilgailu kopurua, zenbat kotxe, zenbat moto, zenbat karaban autokarana ditugu itxasondo jakitea gero natura bizartzen beste kutsadoren histori batekin ditzelako. Eta beste zerbait gontxe bururatzen zaitena, bereiek inkestak prestatu zituzten, eskuz egindakoak, hemen daude justu horretik esuneko horiek, grafikan aitzakiakin. Eta behin inkesta prestatu zituztela, hasi ziren antolatu zuten lana, denen artean galdeketa horiek egiteko. Hasi ginen eskolako ordutegien jeisten, tordun zerbitzua ezatu ziren itxula, galdeketa zerbitzuetan egin gendun, baina konturatzen ginen IH gehienetan ez dut alde egin eganen, zerbelako ez. Orduan, ohar bat imitartez gurasoi eskatu zieten baimena atxaldez, ez eskola ordutegiaren kanpoa izan, galdeketa horiek egiteko. Intzituzten, eta azkenean 250 pertsonek erantzun zuten. Eta hemen hasten da lan politika beraientzako, ez dena sailkatzea. Eta sailkatzea nola? Izan politika beraien ustez, batzuk esaten zutelako adinka, esatuk esaten zutelako familika, esatuk esaten zutelako, azkenean erabaki zuten errexina zala auzokaia. Eta auzoka parametro horiek aztertu zituzten, tresna estrategi desberdinak erabiliz, eta gero pixkat denbora pasatzen juntzan egin, erabaki zuten horiek gero modu formal batean herriratzeko edo berriz ere zabaltzeko teknologi berriak erabiltzea eta horrela grafika horiek edo sektore diagrama horiek lortutako bitxikeri eta datu guzti horiek emateko. Izan zen beste proiektu desberdin bat, nahiko kuriosoa, gero baita ere hor adina zatu zen, galdetu zen, hori batu naiz. Eta gero, adina erantzun zuten pertsona bakoitzaren adina ere gero zenbatekoa zen jakiteko, beraien ez zuten jakin, zein zen itsasondoko adin bakoitzeko pertsona kopurua. Baina erantzun ziren artean, orduan pixkat adintarteak hasi ziren bilatzen, eta gero ikusiko ez bukara, hainbat bitxikeri atera zituztela, denon artean zenbat urte ditugun, itsasondoko biztanle guztien artean, erantzun duztenen guztien artean, zein da guztien arteko bataz besteko adina, aitzaki adibidez estadistika lantzeko, edo lantzeko, zein dien abizen eta izen abizen ohikoenak itsasondon, zergatik, zenbat dauden kale bakoitzen, auzo bakoitzen. Bitxia izan zen, batez ere, gero bukaeran, oso emaitza politia jaso zelako eta gero berriro ere herri zelako, ez? Ben ikusten duzu, bandera daude taldeka goza desberdinetan. Normalean taldeka banatzen die, kasu honetan adibidez, inkesta guzti horien emaitzak sailkatzeko eta jasotzeko, taldeka moldatzen die, horiek handina die. Torratzean ikusten dituzuen aurmairu txuri hortan, undi hortan horren bitxikeriak. Txapen duzen bat bietan hori.
Eta bi lanekin intzuten azkenen pixkat horrena bitartez, behin ikasi zutela datuak betetzen, ze tresna errezadan erabiltzen, da ze gero ze funtzionala dan, datuak modu formal batean aurkezteko. Ez hau, manejatzen dituzu zuek, gauza hauek tabletan, eta nik uste oso umeekin, batez ere nagusienak diren umeekin, lantzeko oso gauza majoak egiten ditu. Gero gainak oso egiten dira guraso egiten dituzten gauza egiten zailako dira, ez? Behin ikasten duzunen. Datuen analiziriak hori gainean ikusten emaitza horretiak ematen. Zer adibidez beraiek ez zekiten nola adierazia. Kurioso izan zen, ez? Datu horiek nola adierazi, nola herriratu. Zer da garrantzitsuagoa esatea? 3 OTI daudela, asmatzen naiz, edo horietatik 2 beko kaleko dela. Orduan, irizpide horien inguruko osarketa luzea okutzen dira. Hori da matematika lantzea, hori da sailkapenetako irizpideak erabakitzen neke pixkat suposatzen baldin badu. Bosgarren galetegin inkestan 5. galdera zen lanbidea. Eta, 250 pertsona egin artean, lanbide ugarina hezkuntza irakasleena zen. Kurioso egin zailan, ez? Horienak irakasle. Ozan, itxasundo batu eta, beraien moduan nola eta zer adierazi daiteken zenbakiz, ez? Batzu die beraien indako lanaren emaitza eta beste batzu die dienak. Beraiek internetetik o etxean galdetu zatera dituztenak. Eta hor, poliki izan zen lehenko Mikeli komentatzen nionez, azalera lantzen gendunen, zituzten grafika polipolitiek eta lako baten, goierriko horri guztiak azaltzen zen gutxi gora bera, batzu gehiago ez dut goño, parametro baten, lako baten legazpi, eta zen zen, karagarri dira. Ze pasatu zitzaien, interneten legazpi bietu zuten, baina legazpi badago Hego Amerikan, eta horren azalera jarri zuten, zuten ze ikusik hauntza ditu zuten telefonoa, eta hori zuten. Hoxera. Horrek lagundu zigun interneten jartzen duena, 2 baino gehiagotan behar dut. Informazioaren bila ez, modu gunean. Hori poliki izan zen, ez? Pixka bat nola adirazi daiteke ume bakoitza bere burua nola kokatu duen, ez? Nitik unibertsoraino zenbakiz, ez? Bakoitza bere moduan egin zen ez, baina bakoitza ni hori batzuk jaiotze datakin jartzen zuten, beste batzuk urteko purukin, familia berdin, eta kalea, itxason tokatzen zaren 20.249 postakoekin, batzuk betzekiten, berri entzitzaien, eta barra ez da, itxi ginen, kasi-kasi, zenbateko zifra morgoko zenbakitara, ez da, beraientzako ere kuriosoa izan zen, gero ulertu zutelako batzuk milioiak ere nola adierazten dien bigarren puntutxo horrekin, hori izan zen. Berdin egingo dugu, saiatuko gara hau ere analizatzen, lehen esan dugun ikuspegi honetatik, bai? Lehenengo puntuan, ingurunearekiko etengabeak eta inkestak egitea berak dakar. Lehengoan ere nik komentatzen dizuen, inkestak izan daitezkela oso estrategia emankorra matematiken lanketa sakon bat egiteko. Gai asko izan ditzakegu, eta lehengoan adibide moduan nik botatzen dizuen, batzutan kosta egiten zaizkigun gai horietan ere egon daitekela matematika, literaturaren inguruan ari garenean proiektu bat lantzen, eta askotan esaten dugunean eskio ez dago matematikari, behar bada, zer sorkuntza literario egon diren, zenbat, ze gai tratatzen dituzten, zenbat irakurle edo zenbat jasotzaile izaten dituzten, eta badago lanketa bat egin daitekeena, bai herri mailatik hasi, eta baita ere gero zabalkunde handiagoa ematen zaioen ere. Orduan inkestak beak berez daukan ikusten inguruarekiko interakzioa, gainbetzera juneratzerako, eta... Beraiek, nik uste goza politikan eta umei entzute dela, ez da, azkenen beraiek nik uste ikusten dutenen beraiek egin dezaketen horrek funtzioa badaukela, lan funtzional badala, arazo behar bati erantzuteko bale, eta gaina herrirako berriz ere emaitza hori zabaltzeko, honik esan dutako baiten da, lan hori. Gero perspektiba desberdinen kontua, hemen aipatzen zenun hori, ez da, hau interesantea da aztertzea, beraien buruan nun eta nola analizatzen. Zebat perspektiba desberdin ikusten dizkioten ni hori, ez da, ni hori familian, ni hori nire pisuari behira, edo ni etxean, auzoan,
itsasondon, goiegi, eta gero ja, euren zabaletara. Bakoitzak analisi hori egitea perspektiba desberdinetatik bere buruan non eta nola ikusten duen interesante izan daiteke. Inkestaren horiek ikusten dira baita ere analisi bat dala, perspektiba desberdinen analisi bat, hemen ere umeak hortan ikusten ditut nik, aztertzen ari direlako datu horiek. Oso politia izan zen, gauza asko ikusi zituzten, ezagutzen zituztena, eta oso gertuko zien gauza gainera. Herrian bertan egin nik, hau ere hortan. Hoi kurioso izan zen, esaten dizunez, jaso zituzten inkesta bakoitzean, jaso zituzten etxe bakoitzeko horien izena bizenak. Baina, bueno, nik utzi nien, intzuten, lau aldiz gehiago lan, pasatu zuten ez dakitzen denbora gero, dana banan berriz ere danak idatziz. Baina, bueno, gero nola sailkatzeko erabil batzuten da estrategi desberdinak egin zituzten dut zilien. Baina, benetan gero bukaera batek esan zen, hau fosforitokin esko zen esabaita, no? Baina, bueno, azkenen da itzakiek, beste bila gauza nantzeko. Eta hor igual bai da gauza bat, nahi dire, guendik asko pasatzen zaitena, eta bildurra esaten dezunean jo. Ematen denbora galtzen ari da batzutan, ez? Ez da denbora galtzen, ez? Nik geroz da lasai gozantzaket iritzen zaitena hortan ere, nahiz da, 3 saio paso egiten, ari dela lanketa bat egiten, eta ez da denbora galtzea, ez? Honi begira, itxoitea da kontua, pazientzia. Sailkapenak egiten jarri behar bat egin ditugu, eta zuri irizpide okerrena hartu dutela, irudituta ere utzi behar ditu. Pazientzia eta denbora eman, ez? Zuk beste modu bat igual azkarra bingo zenuke, baina beraiek hortan nahi dira, beste 1000 gauza. Duela, aste batzuk, Bizkaiko eskola txikietako zuzendari bat Nekane Otsoa matematiketan eta proiektu bidezko metodologia ikuspegi honetatik, matematiken ikuspegitik oso aditua izan da betidanik eta asko lagundu izan du dugu hortan. Eta berak aipatzen zuen hango zuzendarien mintegian, berak nabaritzen duela lehen askoz gehiago itxoiten zutela, gauzak sortzeko eta gauzak ateratzeko. Eta lehen biderketa ezpazan ateratzen oso lasai egiten zirela, baina orain oso gutxitan itxoiten dutela ateratzen dan arte. Beti atera aldazi egiten dutela. Eta, klaro, eskat da kontzertua ulertzeko baita ere, porque fondoan dagoen kontzertua da lasai, aterako da, eta lanean ari baten baira sortuko da, eta etorreko zaie beharra erabiltzeko biderketa. Eta hemen ere analizio egiten ari dira, sailkapenak egiten ari dira, esaten genuen ezaugarri importante bat da. Hemen ere bai, hemen ere hortan jarraitzen dute. Hauek dira adierazteko modu desberdinak. Hau da, lehen esaten genuen ez da, matematika izan behar du perspektiba desberdinetatik egoera batzuk behatzeko, ikertzeko, analizatzeko eta ezagutzeko jakintza bat, baina ez gelditu hortan. Hau da, gero adierazi ere egin behar da, errealitate hortatik jaso dugun gure eskema berri hori zen horakoa da. Eta orduan gauza hauek guztiak lehengoan ere asko zeuden, plano horiek, planoak material desberdinekin egindako plano horiek, eta hemen grafika noski, grafika mota desberdinak, agertu egiten dute, hau ere adierazteko modu bat da, itxasondo zenbakietan, eta gero, gauza horiek, hauek ere, beste adierazteko modu desberdina esan nahi dizuet, honek lanketa bat dauka, eta honek bestelakoa. Hau askoz, zenbakizko haua da, eta berak egiten du grafika, eta hemen ja, beste abilezia batzuk ere sartzen dira ezta. Baina biak dira ezagutu beharrekoak. Hemen ere jarraitzen dute, grafika mota desberdinak ikusten ezue. Batzuk ez dituzten ulertzen, baina ezagutu nahi zituzten, aukera desberdinak olamate izkizu. Guk ere, batzutan, olako grafikekin zailtasunak izan baditugu. Lehenkoan komentatzen izuen, egun hauetan, aritu nintzen saio prestatzeko da bat, egunkaria, nik egunkaririk etxean ez dugu hartzen, internetak da gauza hori ditu, eta orduan mobilen da behiratzen ditugu guztiak, eta baina haman etxea juten nahi zenen gustatzen zait, diario asko eukitzen du behar, eta ura ikertzea. Eta azken egun hauetan, etorri nintzen hona hemen berria egoten da, eta berriarekin ere hasi nintzen gauza hori egiten. Horri juten nintzen, zenbat matematika egon ziteken ikusten egunerokoan, eta da ikaragarria.
aldi oro daude datu taulatxo batzuk, zenbakiak, kopuruak, portzentaiak, eta horrek beti eman behar diguke, bueno, ez daukagunean nondik joan ondirik, behar da hori hona da. Eraman egunkaria eskolara, zabaldu egunkaria, albisteren bat irakurtzen hasi, eta albiste horretatik zerbait ateratzen den ikertzeko gairen bat. Asko agertzen direlako olakoak, gero karpeta bat badaukat, nagari badizue, negora bali badaukagu, iritsiko gara karpeta hori ikustera, bai? Baina dira, 3-4 egunetako argazkiak egunkarian ateratakoak, eta ikaragarri ateratzen dira. Eta hemen pixkat, biltzak zenbakien, eragiketen, eta barren, erabilera hau da, zehar lerro gisa, etengabe daude, eduki horiek. Aurrekoan aipatzen dituen edukiak, zenbakiak eta eragiketak, neurketak eta geometria, bai? Bueno, aurrera ingo dugu orduan, baina orain ja proposamena desberdina da. Bai? Zuek hartu gogoan, dituzuela, 4-5 irizpide, bai? Eta ez nola jaso nituen emeak, 5 irizpide, gero aterako ditut berriz ere, baina apuntatzen nahi balin baduzue, jasotzen dituzuenak, 5 irizpide horiek dira, inguruneko elementuak, fisikoak, zein personak, zein herrian daudenak, ikertzea, behatzea eta manipulatzea. Hor, zuek, ze adierazpen mota egiten duen bakoitza, bai? Interesantea da, hori ikustea. Nire apuruan irudikatu dut, hola, bat, baina, igual bakoitza desberdin egingo dut. Bigarrena da, errealitatea perspektiba desberdinetatik ikusteko aukera ematen duten egoera. Errealitatea perspektiba desberdinetatik ikusteko aukera. Ordenatzea, zenbatzea, sailkatzea eta abar bezalako ekintzak ahalbidetzen ditue. Gero adierazpena dakar, hau da errealitatea adierazteko beste modu batzuk. Eta gero zehar lerroen kontu hori, hau da zenbakiak eta eragiketak agertzen dira, neurriak agertzen dira, geometria agertzen da. Bai? Orduan, Leirek kontatzen dizkigun, kontatuko digu orain arte kontatu duen bezalaxe hildo narratibo bat, bai? Historio bat, bere infinito gelan eta segundoko eskola modernorean igotzen historio baten kontaketa, perspektiba matematikotik, eta zuek hortan bildu behar dituzue, horren baitan, irizpide horien baitan, ikusten dituzuen ekintza mota, bai? Orduan, zuritzuko dizu, neurria, zuek markatzeko, patioko proiektua agertzeko, aurrera bakarrik montatzea. Bueno, hau, zantzan dela bi ikasturte egin duen proiektuen. Oso proiektu esanguratxo izan zen, nik uste balorazio proiektu izan izan zen 3 gelatan, edo goza esatea, 3 espazio nagusitan jorratu dugun proiektu batez. Azkenen zen, gure eskolak arkitektonikoki esaten ditu, bi eraikin die, tartean eskailera, batzuk, ondi batzuk, eta asko gaina, eta orduan guk umek atxeneko orduan jolasteko duten espazioa ez da oso atseginen, gaina modu batean jarritazion, eta gaina hasi nahi gendun pixka bat eskola parean goikaldean dagoen frontoi txikia erabiltzen, baina egiten egiteko, ikusten gendun proiektu baten beharra gendura, eta hola hasi zen. Gauza da, alde batetik infinito gelan ikusi gendun udaletxeak esan zigula batzukela diru laguntza bat guri emateko gure beko eraikineko aurreko lurre berritzeko diru laguntza bat eskaini ziguten. Eta diru laguntza hori zenbateko esan ziguten, baina ez ziguten ez gehiago esan ziguten, gu nahi gendun bestela eta nahi gendun hortarako erabiltzeko zentela, hori esan gendun baina ez da. Proiektu bat egingo du honekin eta umeak dantzan jarriko dugu. Orduan, guraso batek eremu hortako
planoa intzigun eskala batean, eta segituen kasua izan zen desberdina, naiz eta ume guztiak gaituzien proiektu lantzen, infinito gelan egin zen proiektu gehien egiteko batzorde bat osatu zelako. Eta batzorde horretan bolondresak eskatu genituen. Eta hor behiontzien, adin desberdinetako umek, nahi zuten guzti horiek, ez? Hemen ikusten da, pixka bat beraiek erabaki zuten, beraiek asmo bat zuten, beraien asmoa zen, horiek espazio hori, plan horretan agertzen espazio hori, pixka bat handitu nahi zutela, kartoiarekin maketantzeko adin nahi zutela, gero espazio hori pusketaka nola geldituko, banatuta nola geldituko zen ikusteko, ez, aztertzeko. Orduan, hau izan zen beraiek zutena, eskala aldatu zuten, eta izan zen plano berdina, baina eskala aldatuta. Orduan, markatu duzu, laboren eskola, zinen patioak... Bai, azpikaldeko zona guzti hori, bakoitzuten handi hori eskola izango zen, urdin ez da hori izango zen eskolan horrean dauden bi aldapa txiki eta eskailera batzuk patio ere mura jisteko. Eta hori laranjadan guztia, zen esakean patio ere mura, eta hemen dauden hauek, bakoitzuten txiki hau eskailera ere. Orduan, beraiek erabaki zuten, zati hori, laranjadan zati hori banatzea, pusketaka banatzea, eta horiekin jokatzea proposamen desberdinak egiteko, eta batzorde handi hortan baitaren gurasoak eta udaletxeko arkitektoa eta gazte ordezkaria zeola, horiei erakusteko zi irtenbide ikusten zituzten beraiek, ez? Orduan, horixe da pixka bat, ez? Egun hori iritsi zen, beraiekin dako pusketa horiek edo banaketa horiek aztertu genituen denok elkarrekin batzorde hortan, uste du adin desberdinetako ume daudela, eta pixka bat, beraien kezkatan, arkitektoa, nun jarri genezaken goma lur hori edo lur egokigo bat, ez? Oso zarra zeolako justu momentu hortan lurra. Orduan, beraiekin zutena izan zen, pusketa bakoitzeko azalera landu, azalera topatu, eta ikusi, pusketa bakoitza azalera zeuken, gero beraiek ematen ziguten, diru horrekin, zenbat metro karratu goma lur jarri genezaken. Beak ebai esan zigulako, arkitektak metro karratu batek zenbat balio zen. Orduan topatu zituzten azalera desberdinek, eta ikusi zuten azkenean, ondori izan dugula, azaleran kontzeptua pixka lantzeko, zeharkadiketa desberdinak zituzten, eta ikusi gendula berrogei uste zala? Berrogei metro karratu goma lur jartzeko aina bat entzola, ez? Orduan, behin hori erabakita gero, erabaki behar genduen, baiten berriz ere ondo neurtu, ikusi eskalak aplikatu gabe nun jarri genezaken goma lur hori, eta ze azalera hartu, ez? Hor odometroa, goendik lehen ikusi zuten odometro hori etzen eskolan, eta beraiek bat ematen ahotik ateratzen odometro horiek existitzen zera, eta beraiek egin zuten bat gurpil batekin, eta arkitektan laguntzekin, neurketa desberdinak egin zituzten. Era berean, hizkuntzan, hirurez nenean, hasi ziren pentsatzen nola argudiatu genezake udaletxera, bai alde batetik patioko goma lur hori nun jarri eta zergatik, baina baita ere, goiko espazio hori, frontoi txikiko espazio hori, ondo erabiltzeko modu lasai eta babestu baten erabiltzeko zer beharko genuke, ez? Argudio testuak eta gutun formalak eta erabiltzen zituzten. Hori da. Tartean, denen artean, maketa desberdinak zituzten nolakoa izatea gustatuko litzaieken adieraziz. Bai, goiko eremua, ikusten dela horrek gixen, eliza eta frontoi txikia dena, hau dena, eta baita patioko eremua nolakoa izatea gustatuko litzaieken, eta hori ikusten dituzuen, horiek izango lieke lehen zeuden parkeko tresnak berrerabiliz, ze izatea gustatuko litzaieken. Kolumpiak moztuta, iglu batzen moztuta, gero buelta eman eta ondarra eta harri txintxarra jarri, beraien proposamena ziren, ez? Eta hor, kolorietan agertzen den hori, goma lurra zen. Hau egin gendu bi ikasturtetan, baten buketan eta beste baten hasieran. Horregatik hemen ja dauneko goma lur hori modu hortan jarrita zen. Ja behin ja hori dena pasatuta zen, orduan pixka bat argazketean dugu torri bat zen, orduan batzorde hortan aurkeztu zituzten beraien proposamenak, ikusi zuten, nun jarriko luketen 7 minutzeko kanasta bat, ze tresnak berrerabiliko zituzten, ze tresna horiek berrerabiltzeko nondik eta nola guztueko zituzten, aitzaki izan zen geometria lantzeko eta gorputz solido lantzeko bai. Azkenean proposamen politi egin zuten, ez? Eta gero,
baita ere zeharka eta horrekin batera landu zuten eskola eremutik frontoi txikia dagoen errepide hori zeharkatzeko babesa aurkitzeko ze beharko genuke, ez? Orduan erabakitzen, gustatuko litzaigukeela trafikoa moztea. Atxeen orduan, atxeen garaian trafikoa moztea. Hortarako zer egin zuten behaketa lan bat. Taula bat antolatu zuten, 10 egunetan ikerketa lan bat iteko atxeeneko orduan. Zenbat kotxe, pasatzen zien, zenolako abiaduran, kotxe horiek gelditzen zien justu eskolaren gure iristen ziren edo ez, pasatzen ziren enfermatu gabe, gure umek ere zenolako jarrera zituzten hori pasatzerakoa, zebra bidea etzen, hori ez da, beraien proposamena zen, gure umek ere bideatzen zuten, txikiene bideatzen zuten edo ez. Orduan, eskola guztiko batzuna ardura izan zen, behaketa taula hori betetzea, baina azkenen, hau ez, pixka bat denak horrekin dantzan ibili zen, ez? Ikerketa zientifiko bat azkenean. Helburu ez zen, datu guzti horiek gero modu formal batean adieraziz, udaletxeari eskaera bat iteaz. Eta hoxe izan zen. Hoxe izan zen, ez? Azkenen, hemen ikusten dezuten taula hauek, o taula hau bio hori dezien, amarrandeko eta honen datuak modu formal batean jaso zituzten, adiraziz, egun bakoitzean gutxi gora behar zenbat kotxe pasatzen, bataz beste zenbat kotxe, bataz beste zehabiaduran, bataz beste zenbatek behiratzen zuten, gure umen ohitura zeintzien eta bat. Eta gero, behin hori guztia zutela, hizkuntza saio baten, alkatea gonbidatu zuten, eta zaharrenek kasu honetan modu formal batean argudio testua landuz, eta pixkate ahozko argudio formalak emanez, Hasierri alkateari argudiatu zioten zer nahi genuen, zergatik, eta nola ez, zintzan gure proposamena. Argazki batzuk, eta hori da pixka bat lortu dut emaitza. Hor ikusiko dezute, benetan, ume horien nahia betezala, guraso talde auzolan atxalde baten guraso batzuk, eta ikasle batzuk lortu zuten dena itea, moztu zituzten, jatu zituzten, eta beraien proposamen horiek gauzatu ziren, eta horrexe dagoen egun, gaur egun dagoen patio eremuan. Malur azalera hori, beraiek erabaki zuten zer nola eta zenbatekoa izango zen, eta baita ere, aurreko patioko horiek nola erabili eta zertarakoaz. Zer goitik argazki bat egiten den bada, justu, nola ez da gauza ez ez da. Eta justu den. Baina, egia izan, nero nire entzat, benitzen horrengo bizatzen kontuatu, eta gero bai, zer dituzten irudioetan, zehola gero goitik aterpeko argazki hori, koloreekin, koloreetan ez oso. Ateratzen zen justu behaien maketan adierazten zuten bezala. Hauekin agautzakin eta egitazukatena, makizuna, antzaila zan identifikatzea, zer esan behizun horrek, atoatzizalako zirkunferentzia bat, erdintzea batekin, baina gero hemen ikusita ulertzen zen duen zein nahi zuten, ez beraiek txikienek marrazkiz adierazten zuten, bestatzu maketaz. Esan behar dago, hori lortu zela beko azalera hortan, baina gaur egun, horre ume horiekin zuten proiektu hori esker, trafikoa gaur egun izten dela, kono batzukin eta atzea batzukin jisten gehala, eta gainera plaka bajarrita daula, nun esaten den, kotxek ezin dela pasatu atxen horrean. Ikerketa zientifiko horren, Horren dumek ikusituten, behaiekin dako lan horren erantzuna ere, ez? Ez dago, ikasbideo berik ez dago. Eta esan baita ere, honen atzetik, txikienak ere animatu zila, eta goiko eraikineko inguruko patioko azterketan egin zutela, eta beraiek ere beste ikerketa lan bat intzutela atzetik, goiko eremuan esia nola zeon, zula nola zeuden, zenolako arriskoak zeuden, eta baita ere gero alkatearekin hitz egin, eta baita ere gauzatu ziren. Orduan, hori dituzan oso proiektu hori ja. Bueno, oain zuen denbora da, bai? Bai? Bueno, kontatu dugu, nola abiatu zen pixkate patioa egarritzeko proiektu hori, eta oain gustatuko litzaiake, zuek bildu dezuen horietan, zein ekintza aipatu dituenak edo zuek inferitu dituenak, izan porque denak zitu aipatzen lehirek, baina hor, suposatu behar zuen daudela saioak eta saioak, aurre egiten, bestea egiten, beste horako analiziak egiten, hori ekarri gela da, ikertu, baztertu, hitz egin, tertulia bat, datu horien nunbait jarri, datu horiek beste egoera batera eraman, gauza horiek badaudela ikusi dut ez da. Horietan, nik elementu fisikoak, ez da izatik jarri nuen fisikoak, hori torketzen ere burutazioetan, baina ez dira fisikoak bakarri, baina da kontuan, azkenean, ingurunea, ikertzea, behatzea, manipulatzea,
proiektu honetan, ze ekintza motatan ikusi duzu hori. Ze apuntatu duzu, ze jaso duzu. Baldin eta ondo ulertu baldin mazen eskakezuna, bai? Komalurra adibidez jarri behar zen, ikertu behar zuten, zingurune aztertu behar zuten, jarri pentsatzeko, ez adibidez. Pero rodometroak inten usten ibideanen, eta egin dutenen errepidea pasatzeko azterketa egin dutenen, bai, zema kotxe den azkenean, ikerketa hori dira, ez? Hor, abiadura esan dezunen, abiadura kotxeena nola? Sentsazioa. Sentsazioa. Azkenen behaiek... Ez kigaltzen zaite lan abiadura. Bai, ez gendu... Beste batek igual... Bai, egongo da, Normalen egiten ziren, atxean ordu bakoitzeko 2 ote egiten platiaken, eta hor txoten zen geldik, eta behatu, ikusi. Eta beraien ustez, azkar egin, oso azkar, edo mantxo gelditzen zien da begiratzen zuen, batzuk galdetu da, gelditu eta galdetu eta pasa daitezke, pixka ohiturak, ez? Bai beraiena, bai kotxe bidari horien ohitura, baina baita gureak, umeak bata beste agasatzen ginen bidaltzen du, eta gu, irakasleok esaten nahi duz ez, pixka dena azkatu dut, ez? Gehiago, kaso hontako zeharik ikusi duzu, aloinak aipatu dituen eta zerrarte. Baso izan, edo ideiak okurri joan emazaz duzu, Adierazten mota ezberdinak, batzuk ahozkoa, ahozko argudioa jasozko denek, beste marrazki bidezkoa, beste maketa, beste... Hoi adierazteko, errealitatea adierazteko beste modu desberdinak. Beti perspektiba matematikotik, kasu honetan. Lehenkoan esatean, ez perspektiba poetiko batetik, bezik eta perspektiba matematiko batetik analizatzen dituzte gauzak. Gehiago, pixkat, desordenean kontatuta ere berdin dira, nik hasiera itxi dut, asko inguruneko elementuak, baina Maiderrek egin dugunez ezera, errealitatea adierazteko ahaleginetan ere, edo beste edozein egatan aztertu ezaguzu, zuek bildu bezuen arixe, jaso bezuen hortari. Beraien diseinua ere, zinean, montaltea beraiek irudikatu dute, nola adierazteko modu bat, ezta? Perspektiba desberdinetatik analizatzea eta adieraztea batzutan nahastu egiten da. Bata da gauza bati begiratzea, eta bestea da gero hori nola den kontatzea edo azaltzea ez da. Askotan oso lotuta daude, hau da, kontatzea adieraztea oso zaila da, begiratu gabe. Baina, kontutan hartu behar dugu, begirada hori ere landu alduten aztertu behar daukagula. Hau da, benetan perspektiba hortara ailegatzen lagundu diegun edo ez. Ni oain egun hauetan beraien eskolan hori nahizenean, komentarioetatik eta esaten dituzten gauzetarik eta hartzen naiz, infinito gela hori eukitzean eraginez eta proiektu horien eraginez, begirada matematiko bat badokatela bai itxasondoko maistre, baina umeek ere badokatela. Umeak ere oso azkar sartzen dute eta ikertu nahi duten hori matematiken perspektibatik nola ikertu nahiko luketen ikustera. Ohitura batzu sortzen dira eta ohitura horien eraginez, hau garrantzitsua da. Ordenatzea, sailkatzea, zenbatzea, horien inguruan zerbait jaso duzue? Grafika. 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 Datu bilketak esan duzu. Azkenean ordenatzeko eta sailkatzeko modu bat ez. Zenbakiak, gaiketak, neurriak eta geometria. Azalera zakitu duenean, patiloko azalera eta... Etengabe agertzen dira. Nio hartzen ez, hiruetan, inkestarenean gara da gutxiago, bai kirolenean eta baita hontan ere, aspektu guztiak gaina ikusten direla. Konstiente egineko gozo batan, baina ari dago zenbakiak eta eraiketak denetan ateratzea oso erreza dela, pero batzutan igual neurriak eta geometria ateratzeko igual zailtasun gehiago izaten ditugu. Kasu honetan agertu dira errez, aurrekoan ere bai. Inkestetan zenbakiak eta eraiketak etengabe ateratzen
biogeometria zailagoa neurketen naia, bai, neurketa modua izan daiteke, ezta? Bueno, galderarik honen inguruan, edo laugarren proiektuari helduko digu. Helduko digu laugarren nahi, Eire, bai? Zeren asko duzu? Oso ondo azaltzen gine, hemen ditugu legez da irudiak. Bueno, eta hoxe da, guantxe bertan, eskuartan doko proiektua. Pixka bat, hau datu iazko ikasturte bukaretik, ez? Azkenen itxasondon askotan, azkenik urtegoetan saiatzen egiten da, herri mailan, urtero herri mailan gai bat lantzen, eta gai hori lantzen saiatzen gara, elkarte edo ente desberdinak, ez? Oain dela 2 ikasturte landu gendun errefuxiatun gaia, migrazioak eta egoera desberdinak aztertu genituen, eta izaki izan zen itxasondoko errolda aztertzeko bat, ikusteko Estatu Espainoletik kanpoko zenbat herritar genituen, kanpoak ziren, eta zenbat ez zen ezautu diren. Eta hortik etorri zen pixka bat, iazko kurso bukaeran, guraso baten bitartez, tasa solidario batzuk saltzen zituen, errefuxiatuei laguntzeko. Eta bere bitartez ikasturte honetan, herri mailan erabaki genuen kulturalistasuna lantza proiektua izan zitekeela, herriko hainbat pertsonei eta tokia emateko, eta gutxienez pertsoiek plazan lasai eta babesakin egoteko aukera izan dezaten, ez da. Hola, papaten sortotu zitzaigun aurten, iraien urrin, Aitamari itxasontzia pasai doni baren ziola, paper baten zaiziola bat zijolako, lan hori itea, eta ama horrek esan zigun, nahi bale mazue, 2-3 egun dituzue juteko. Eta gainera kutsiko dizuete itxasuntzea berretik. Haze aukera. Pentsatu gendu zerbait egitea posible izango zela, eta landu gendu, esan zigun, ipuin batzuk edo sortzeko, ipuin horiek gaur egune itzultzen nahi hizkuntza desberdinetan batzuk eskolaz inglesez, beste batzuk amorren bitartez, eta ipuin horiek gero kontatuko dizkiete bertan bodegan bidaienko duten aurrei. Pentsa ze gaiez nolako proiektu umei, dana mugitzen genaz. Hortik abiatu ginen, eta pixkat hori izan zen aitzakia kulturalistas hori lantzeko. Oain eskolara bueltatuz, oain dela 2-3 ikasturte bai kokatu genituen, migratzaile gehienako, errefuxiatu gehienak zein herrietatik atatzen ziren, hori kokatu genituen mapan, baina oain gotan eman dugu berei aukera. Jakinda zer gertatu daiteke, gure egin kulturalistasun hori behar bada ez dela landuko, eta beraien gustoko duten hori aterako dela, ez? Hala izan da. Aukera eman genien, pixka bat bakoitzak munduan gustoko duen herrialde bat aukeratzeko, eta zaharrenei, 10 egun zehatzeko bidei bat egiteko, 6.000 euroko presupuestokin, bilaguntzeko. Orduan, zaharren proiektun oinarri izango genuke dela aurrekontu hori egitea, hortako adibidea, vuelo fiktizio, txartel fiktizio, hotelak hartzen, bezaz likatzen bat eta beste. Eta denak, handienek ere bai, adibide pixka bat herrialde bat aukeratu, ze kontinentetan dagoen esaten, bertako bandera, txampona, matrikula pixka bat aztertzen, eta gero batez ere, bertako jantzi tipikoak, izan ditizkela historikoak edo folklorekoak edo gaur egungoak, eta errezeta bat lantzen, ez? Aitzaki izango da pixka bat, errezeta horiek lantzeko eta jantzia lantzeko. Orduan, edozein momentutan, beti, behi esaten dugu, etxean hori lantzeko edozein materia bali baditugu, ekartzeko, eta kaskontan, Einarek ekarri zigun, jantzi horiek diseinatzen lagunduko luken tresna bat, ez? Jostaiua bezala da, bi okumedie, oian pusketa desberdina sartzen dien, da nola diseinatu daitezken ikusteko, ez? Piskat, hortik abiatu ginen, egume bakoitzak operatu zon, hortan da guzti, salsea zen, zegozakin daitezken, eta hasi ginen pixka bat neurrien aitzakiak ez? Nik hortarako pixkat hori ekartzeko horregatik jarri nien erronka hori, ez? Zeman edutzen duen elkarrekin, edolako pixka bat neurrien mundu hortak gerturatu nahien batez ere txikienak, bigarra mailan jaisten diogu gana, eta pixka bat talde lanean ere, ohitzen juteko, tresna neurketa tresna desberdinekin, unitate izen desberdinekin, gelditzen zailena, ikanik oso txiki dira, eta hortan jarri genituen, danean, pixka proiektuka, erronka bitartez,
Eta guain, da bizte, pixka bat hortik ateratzen Bitrubioaren aitzaki, ez? Leonardo da Vinci den Bitrubioa eta gorputzaren proporzionalitatearena, eta iruditu zitzaigun politia zen zitekeela, maniki bat erosi, beraiek ere jantzi horiek eta neurketa horiek pixkat eskalan lantzeko, eta gero bertan tokian tokiko jantzi horiek gure goiko eraikineko aurre oparitzeko. Beraiek askotan mozorrak eta jola simbolika nahitzen dienez, erabiltzeko. Eta beste zer egin bat da, bertako eraikin bat kaplaz edo beste material batez adieraztea. Hizkuntza desberdinak erabili ditzaten, ez? Azkenean matematika hori pisako dorra da. Eta, orduan, ohar bat egin zuten hizkuntza saioan, gurasoei eskatuz, mertzeri bat jartzeko intentzio gendula, eta etxean botatzeko edo bintzat erabili behar ez zuten hori ekartzeko, eta karri oso denbora gutxin elkartu ginen material pilarekin. Orduan, horre hasten da pixka bat gure gelaren antolaketa material guzti hori ondo sailkatzeko, erabilera emateko eta txukun egitzeko, bestela bihurtzen da, ez? Orduan, pixka bat erronka bat izan zen ostiral batekoa talde batena, pixka bat arropa horiek neurrien arabera sailkatzea, ez? Zintzuk erabili ditzazkegu soinukoak edo honako zaluzeak egiteko, zintzuk izan daitezke gero komplementuetarako eta pixka bat 3-4 neurrien baitan sailkatzea, hor gauza politiak atatzen dira ikusten dituzulako, batzuk ez dutela inoiz erabili tresna bat, neurketa tresna bat, beste batzuk batan estekin, moldatzen dira, pasa, nire zazkarra. Eta, horten bitarten ere, topatu ginen, ekarri zituztela, ari pila bat, horraz pila bat, eta hori nola txukun euki, modu egoki baten erabiltzeko, eta ama baten bitartez, iritsi zitzegun eskulan bat edo bat egiteko aitzakia, baina baita ere matematika lanketa handia daukena, ez izan zen, okumetan egurta jarra gaztelekun nola egiten den, pintzak itxasi, margotu, behaien modura jarri, eta gero egiten daitezkela, paleta batean jarrita, oial luzeenak txintxibikatzeko erabiliko ditugunak, ordena botata ez dukitzeko eta umek biztan egiteko, ez? Ikusten dituzu, erabiltatzen batzu, Pariseko jantzi horien neurriak hartzen, eskala aplikatzen, horiek adibidez, manikirako prestatzen ari dira. Lanak eta hola, kuadernun edo paperi egiten dituzu prestatuta hola fitxak edo... Fitxak prestatuta gutxi, tarteka bai, ez esango, tarteka bai. Baina gero nahi bai gustatzen zaitena kuadernu dukitzea. Baina hori nik uste dela nire mania gehiago, Batez ere gero beraiek ere ez galtzeko. Eta egun ematen fitxa bat, aurretik prestatutako zerbait egiten bali badut, pegatzen dituzte bertan, da dena hor. Eta gero, pixka bat, neskate baten iritzie, botazon da sartzen bai gustatuko litzai jokela, denak ikene diren hori ikusi, ez? Orduan, egin ditu nolako silueta batzu kontinente bakoitzena, eta ide kokatzen, bandera, jantzia, gero lako baten, Frida Kahlo Garrizon baten, kokau den duen baita ere, pixka bat, aukera baten duen nahi duten hori lantzeko, Adibidez, Egipton, benetako piramidea nolako diren, eta gero Kaplaz eta domino fitxazko bat zuten beraiek, Europan ze jantzi, zenungo banderak, eta gero beste bat etorri zen ez, ama hori beak, eta bizugun beste modu bat, egurrakin, eta matematika asko landuz, ariak txukun nola jarri genitzazken, hori egin duen lenguaz, oso polita izan zen. Azkene beraiek ekarri zituzten egurra pixka bat neurria, eta esan ziguten ekarri zituzten beste egurrezko tako horiek, eta 3 mailatan jarri barko genitu, baina txukun jartzeko, zenbat jarri barko genituzke, okume bakoitzen, pixu bakoitzen, eta hori neurketa, zatiketak, ateazien, oso polita izan zen, danak elkarrekin zaudelako 2-3 maila bitartean, eta txikinak adibidez, bat egiten 40 zentimetro, 8 maki, baina utzi egiten zenbateko tartea, bat apoiekin ontzi emanatzen, irtsi ziren 5 zentimetrotara, gero horiek zentratu batzien, hor saltxan. Aita matorri zen, azkenean hau izan zen, azkenean baita. Azkenean, izan da itzaki bat matematika landuz, gero gelan txukun dara jartzeko da, Eta berdin oialekin, konfidentza horiekin, gero baita ere, pertsero bat egosi dugu, ike dituzten diseinu horiek ere jartzeko, eta badakigulako gero torkizunean, goiko erakinean, mozorroak eta jasotzeko oso motorreko zaigula. Eta hemen egitea, hogein dela pare bat hogei egun, Irune hizkuntza gelan eskatia batekin ditzeola, kezkamuxelan liburue ipuine haituzten irakurtzen, eta ideia eukizuten zeratik ez dituzten jantzi horiek egiten, baina izan beharren manikirako, kezkamuxelen dako. Kezkamuxela Guatemalan egiten dien txiki batzuk dira, ipuin igual ez zauduko dezue,
guk egin ditugu hasiko gehiago gure kezkea musela, baina handiago batzu tratuzkoak, eta txikienek egingo dituzte beraientzako jantziak. Iruditzen zaielako manikiarentzako ez zaila bezala, ez diegonik prest ikusten, da aukera eman zaila. Nahi duenak egingo du kezka muselantzako eta nahi duenak egingo du manikia. Horra idea pixka bat plantillak, patroiak prestatzen. Handienek, horra mailakoa, pixka bat txikienek gero errezago lan egin dezaten patroiak prestatzen. Beste batzuk jantzioiek ateratzen, berezko jantzioiek ateratzen. Azkenen, hortan egin handienak etzien oiadoiek berriz ere saikatzen, kezka musela horiek eiteko luzera eta zabalera bat gutxien ez beharko dutelako, eta ikusten zeintzut barri joko duten hau zeintzut ez. Eta hor ikusten da, horre mateko, ez duan dara, baina hor batzuk ingordunagailuan jantziak eta banderak eta ateratzen, beste bat edo agatzek aldeko mertzeriko maila hundian patroiakin lanean eta oialaian neurtzen, beste batzuk gairien patroi gehiago egiten, beste batzuk oialak sailkatzen eta neurtzen, pixkat. Hor garrantzitsu izaten da, 10 minutu lehenago, dana jasotzen hastea. Beste da? Eta hemen esan da, azkenen beraien, jolasa, oso du pasatzen duen, horrekin mono hain nahi dira, eta hemen pixka bat beraien nahi. Eta hor libre, gustatu edo nire libre. Pariseko bat, San-Soñonkok, eta holako ginen dituzte, Erromako espaldiko faraonien bezak, eta pixka, hori da itzakien, ez? Espero. Patroia jabukatutak ez da mistak egitekoa. Azterenekoa edo? Hori. Eta erabilen horrez da ikusten, baina errezetak nahi dira, ez? Tokien tokiko errezeta bat, eta gu batez ere zentratuko gara kopurutan. Baita ere prozedura, baina baita ere kopurutan. Osagai eta kopurutan, ez? Bueno, berdina, lehen esan dizuedana. Saiatuko gara, aipatu dizkizuedan 5 irizpide horietan, ekintza motak, elkartzen ekintza motak bilatzen, bai? Leirek aipatu digun historio hortan, oain bukatu gabe dagoen historio hortan, ikusi duzuen bezala oain infinitu gela hortarako prestaguta dago, mertzeria edo atal hori beste bat desberdina izango da. Mendiken 3 hilabete zuen eskolara joten baldin baina ez da horren arrastorik egongo beharko da, eta orduan. Lehen ezakatu nik esateko eta neon naiz justu atatzen da inkestan gara hortan eta beste aurreko proiektu batean etzan ikusten goin mertzeriako muebel hori beste aldentzen. Batzutan proiektu arabera tokiztu moitzen ditugu. Eskegelak malguak izan dago, espazio malguak baldin badira, hobe mugitu egingo dienak, eta horregatik mueblek eta ere, nik uste bilatu behar dugula, eta ere zago mugitzen dira. Eta umei hortan beraien diseinuak, gelan diseinuaren portatzea asko gustatzen zaien. Bueno, umetan nigo horatzen, nik oain ulertzen dut, baina gure gurasoek egon gelatak garbitu behar zuten, sofan atzeko hautsak eta kentzeko dugu sofa horretzen zuten, da nik beti eskatzen nien, betiak hola utzi behar zen betiak. Hau semeak egiten dit nahi hori, erretzen azten ez zen esaten du, hola utzi behar zen ez diot uzten, ez dakit, heldu duzue hon gaiai, 5 irizpide horietan ze ekintza mota bilatu dituzue, aipatu dituen, bukatu gabe dagoen honetan, ideiak ere eman diezezkiok ez duen, noski, adibidez bidaien kontuak indata, Oiana, zuzeuk aipatu zenean? Kartu dituzu ez da? Baliagarria da, ez? Oiana komentatzen zian nengon, bidaiekin ari ziela, eta entzituela herrialdeak, distantziak, kilometroak, nerukiak. Baina guk oso azaletik, eta baina ikusita esan, ostra, posible da, eta berro. Bidea badago, ez da? No, ez dakit, desordena behar izan, nire ordena, nik bakarrik ulertzen dut eta. Ez dakit, inguruneko elementu fisikoak ikertzea eta aztertzeari begira, inguruneko kasu honetan ez dauzkagu guain gertu, hori ala da, bai? Hala, ezin da, Ipar Ameriketara jundango errepainolako adien ikustea, edo ez da Afrikara ere, edo baina planteatzen ditugu gauza horiek, ez da? Orduan, ingurune hori nolabait hurbildu behar dugu, hori ere kontutan hartu behar dugu, bai? Hurbiltzen duzue, itxasondon daukazuen kultura aniztasunetik.
Kulturaniztasun horrek bidea ematen dizu errezago dituztera. Beste herri batzutan behar bada igual, hainbesteko kulturaniztasunik ez daukazu eta igual ez da hain erreza, hori ere gertutasun hori aileatzea. Igual bai duzu ez zuen herritan kanpotik etorritako personak, baina igual asko dira leku bakar batetik etorritakoak, zuenean egia da kulturaniztasun hona datozuela aldertatik. Aberatsa itxasondoko kulturen kopurua eta laguntza dugu. Beste batek esango luke, baina guk begira da egin behar dugu, laguntzen du horrek guztiak hola eukitzen. Errealitate perspektiba ezberdinetatik aztertzea, argi ikusten da, ezta? Hau da, egin dituzue perspektiba ezberdinak hartu, eta perspektiba horien matematika aztertu gainera. Bidaien kontu horrekin oianak komentatzen duen hori ez, bidaiak hasten zeatez 6.000 eurokin zer presupuesto atera dezakezun zertan gastatu dezakezun. Claro, uste zuen jaren bakoitza, batzuk kasi bukatu eta hori 5.000 eta 500 gehitzen zizkien. Eta beste batzuk alde diatzen iristen da honik ez dira gastatu duen. Bueno, hasiera polita da horrek pena bat du, bada ezin dela egin. Eta batzutan erreala ez dien proiektuak batzuntzat oso motivazio gutxikoak izaten dira. Batzuk esaten du, etorkizunean egingo duten zerbait izan dela, polita da, amestu. Eta 10.000 egia dakar. Azaro bukaeratik, abendua 10 arte, berezia bukatu dute. Iten nahi dira, eta faktura, egitazko faktura betetzen nahi dira. Beste nahizakekin, zenolako bez aplikatzen da garraiotan, edo emateko bezala kulturrekintzetan, edo gero bakoitza ikusiko luke guten den herrialde bakoitzen, azkena aitzaki ematen du askorako. Kulturalki asko Etengabe eraiketak egiten nahi dira, etengabe, igual hiruko erreglak eta portzentaiak eta zatikik eta bideak sartzeko aukera emateizu, batzutan beharra aukura erreglak, etorkizunea bida, eta era bere, zozte oso praktikoa da, ez? Bereik hori ulertzen dute, gure sorpresatzen dutena, hori ez da, portzen bat iba, ez da, hori ulertzen dute zer hori, ez? Txiki xiotan, oenik idazketa irakurketan enteratzen ez duten, zenbakikuntzakin familiatzen egan gara jortan? Normalen, esatezu, zenolako gozak egiten dituzte, normalen txikienek egiten dituzte, eta normalen saiatzen gara horiei ardura jartzen beraien mailakoak. Hoi txikienek ez dute ingo, baina txikienek egitea, neurketa txikiak egiten, guain adibidez, kezkamuxeran aitzakiakin, errega txikiekin 30 zentimetroko neurketak egiten, tamaino desberdinekin gehitzen, kentzen, beraien mailan. Eta gero, ekintza bat adibidez patroien aitzaki danen, gaur adibidez zeudie, kezkamuxelen burua zirkunferentzia horiek egiten txikinak. Eta gorputzana, pixka bat zailagoa zena, ondinekin duten. Proiektu berdinak. Proiektu berdinak. Eta gero, astean behin txikiene dute zenbakikuntza eraik eta saio bideratuko bat, horiek lantzen ditugun bestean ere, pixkanaka, erosotasun gehiago edukitzeko, ez? Eta, baita ere, beste zenbait gauza lantzeko, askotan ateratzen ez dienak. Zapatzen baten ez dut ikasleen bat, ongi moldatzen dena, aukerikan izango luke multzeko beste gelatara, horiekin hasteko. Guaindik hortzen ez gaude. Hoi da gure burutan daukun beste bat ez, gustatuko lutzea gukena, etorkizun motz batzen ez dugu noiz, hortan bestea hasigea, noizik da behin, bisaion artean, nik hau egin dut, kopla bat ikena nahiz hizkuntza junek, nuski juntza ez ez. Baina guandik ez gara hortan hasi, benetan, ikusten dut, iruditzen zaigulako klaustro mailan adokaldez aurretik ondo diseinatu beharreko eta denon hori diziplini beharko goza dela ez. Baina bai dute aukera, espazio hortan eskaintzen zinen aukera guztioen artean, duten egiteko. Eta inoz egin topein jartzen, beti nahi duten egin dezakete. Gaur txiki batek ere, txiki. Eta guarren maila bitarteko bietako batek esan ditez, eta guk ezin dugu manikintzeko garropen, noski, Noski bai, bi aukera dituzu, baita, zaharrago batek esan duteak izkamuxera inberdela. Erosogo sentitzen delako, azkenen lanketa berdine da. Neurketak egiten nahi die, eskala aplikatzen nahi die, pixka bat beraien gorputza zenbat aldiz txikiagoa da, manikie, bai kezkamuxela. Aitzaki ematen dizu zure besoan neurtuta, beraien neurtuta zenbat aldiz txikioa, zerra erdia, zer dago aldiz txikioa, zatitu eta poiekin, zatik eta gableron
aitzaki desberdinak, ez? Saioen antolaketa nola esan duzu eskezekatu? Tradizionala ditzen duzu hori bat? Bueno, bai, zenbakikuntzara eta saio bat egiten dugu astean behin, txikiekin. Erronkak beste? Erronkak beste behin, problema erronka beste behin, eta gero astean bitan lan proiektua. Hau. Bai. Saioak ordu beteko egiten dituzue edo? Normalen ordu beteko. Gertatzen dena da, adibidez zaharrenek, aste hartetan dutela lan proiektuak, digu bi segidan, orduan da bloke osoa. Eta goza. Behin hasten diela, danaz ateratzen duela, benetan gozatzen hasten dieneako askotan ja, saioa bukatu egiten da, ez? Hori denek pasatzen zen. Eta malgutasuna badukago, jarraitzeko. Eta bost eta sei horrekin tradizionala edo erabili? Bai, zenbakikuntzara eta saio bat egiten dugu, eta beste bat, pixka bat, unitate aldaketa, estadistika, bueno, bi bideratu, bi saio bideratu gau. Eta bat erronkak? Eta erronkak eta bi proiektuak. Orduan bost. Bai, horre badauka baita azalpen bat, nik ez dakit, guain bigarren, hirugarren, laugarren mailan dauden ikasle horiek gora ondenen, nik ez dakit zer gertatuko da, nola jarraituko den, baina badauka azalpen bat eta da, guain goiztik dauden horiek ez daudela hola trebatuta txiki-txikitatik. Eta beste horiek badatoz, ja, hola horiuta, ja aurrezkuntzatik. Guain laugarren mailan ditugun horiek, bost urteko gelan edo lehenengo mailan aurrezkuntzako eraikinan denak elkarrekin zaudenen, ja hola dana egiten zuen. Orduan asko da. Autonomia handio bat dute, kriterio bat dute, aukeratzeko garaien badakit ez zer egin duten, zer ez duten nahi. Zarrenekin, baztan gehiago kostatzen da, eta orduan igual bideratu horien beharra dibentzia sentitzen dut, ez? Askotan ez dakitelako beraiek ere momentu askotan aukeratzen, ez zer egin ez dakiten da denbor hori etekin atatzen. Geozta trebatuko datu zen alde errezta hor, ez? Gai guztietan. Arlo guztietan. Ez da, galdera gehiago dugu zuen. Bisitak onatzen aldia? Bai. Nik ez dut horri nahi, Azkenen, dala nahiteko modu bat, guri funtzionatzen dugu. Gure gabezi guztikin, nik uste bai dugula gauzatzuk horrekin ditugunak eta funtzionatzen da, ezertzuk ez, noski baietz, baina, esan nahi, zuek egiten zutena bezalakoa da, beste modu batean, edo berdin, edo antzeko, baina noski, nahi bat zuet horri, taula ez terroak ere ziren gehiago erakusteko bat. Asko. Asko dituzen Nik uste asko dela konpartitzea eta itzeitea, ez da? Bai, hori bai, igual. Nik adez matematikoan beti gaina esan gauza oso txarra naiz, baina asko itzeiten dut, orduan, nik botatzen zeo zer eta behar hor daukan, bakit, eta gauza berdina bestetan, eta bestea zientzitakoa, igual gutxiko beste izakera bat ete, baina askotan da eskolan norbait eukitzea konpartitzeako, ideiak emateko. Eta lehiren dauka matematika. Garbi. Orduan, netzako dana ipuin bat, zeitxun argutzen. Gaina emozio dibizitzen dut. Eta ume joi transmititzen. Eta gero bestia, umeek azkenean motivazio, behaien errealitatean lotuta eta helburu batekin jo, honekin lotuko edo beritu patio, behaientzako, Entzako hori da, esentzia. Azken ez duk ikusten dezuren zure lanan atzetik badaula erantzun bat, arazo baten erantzuna. Eta baina gauzak initzen diela, zu diseinatu ezun bezala edo zuk eman dituzun pauso horiek eman ez, umentzeko pasada bat. Eta beste bidaia nahurtekoa, ateakoa zezen, baita. Nahi dute antzerkira eraman behin bidaia o pelikula batin. Eta ordena dut. Hizkuntza lantzen da, orduan azkenen ematen zaio zentzu ez, koherentzia ez. Entzako azken umeko behar da. Hau igual da ludiko bat, azkeneko hau da, lehenko esaten genuen ez, nuel beste proiektuk izan dira funtzionalago bezala ez. Hau da ludiko bat. Ez ondo pasatzeko gehiago edo, ez panpin bat eitea azkenen ez da behar bat. Baina da beste helburu batekin.
baina usten zaienea ere, kontu ikusten dugula, egiten dituztela askotan, nolako gauzak, egiten dituzte beraientzat gauzak, zizuntzen antzisketan, arraulen, asko ikusten da aroztegin egiten dituzten gauza batzuk, bai, diela eskolan dituzten beharretako, beste asko egiten dituztela, eurek egin, ukatu, da etxea eraman egitetako, motibo bateatik da. Orduan, hori ere ludikoa aipatu duzu, baina, claro, igual ez da emozionalki, hain fuertea, aitaman itxasontzian ikuinen historio horren abezain beste, baina aldi beren umeentzat seguruna oso motibagarria da. Lehen horregatik egiten konparaketa hori ez, bidaiena ondo dago, baina ez da gertatzen. Aldiz, hemen egiten dituzten erropak, erabiltzen dituzte gero txikien emozorrotzeko, beraien kezkamuxelean ere hortxe erabiliko dituzten antzita eta etxea ematen duenak berea izango du, berak egindakoa izango da, berak positakoa. Hori asko da, hori asko da. Horrekat indikazioeko balde batek, hori zuen dedikatzen da matematikaz bakarrik hizkuntzataz. Bueno, espazioa, ze azkenean matematika asko da, baina baita beste gauza asko. Azkenean, askotan... Behintzat espazioa behintzat zure guztoko espazio hori buru. Baina gizartearekin ere nazten da. Bai, zientziakin bai, gizarteakin. Zientziarekin ere. Dena. Azken hori Bai, ez zinean dena. Bai, azkenen, Elena proiektu gaitu zeginean, eta guaini asko ere bai, asko zan relajatuko da, Elena zan bakoitza bere gelan eta osotasunean. Baina bai, guri balio digula, behar egitzea burua, matematikatan duzike egitzea, eta bestea bat zientzi, guri laguntzen. Eta gaina modu honetan, etengabe zeharka, sortatzen dien 1000 gauza, baita espezialiste, inglesa sartzeko, artea sartzeko, musika sartzeko. Horrela, bueno, ez ba. Zuen blogen eta Era oso. Nik atzo esan nion, Irune dago testigu, ni tresneola, saio batzuk gehiago egin nahi izan ezkero berarekin matematiken inguruan, asteatzen atxaldetan, itxason mahuteko, umeekin lanera itzeko eta gehiago etortzeko lan saio horiek egiteko. Nire gusta bai. Baina asko daukezu matematik. Ikusiko dugu mendiken oraingoz printzipioz honekin matematiken zea izten dugu, gero hurrengo hiruilekoako pentsatzen ari gara pixkate ebaluazioak egiten ari gara lanketa hori, formazio horrekin jarraituko dugu, eta gero behin ebaluazioekin amaitzen dugunen, gaiak berriz planteatu beharko ditugu, eta da matematiken inguruan zerbait gehiago nahi baldin badugu, igual aukera egokia izan daiteke berriz esateko. Goazen matematikei heltzera, baina igual beste formato batean, formato ezberdina izan daiteke, bai? Hau da txarla formatoa, eta zuentzat erosoa da, entzutera zorozerako eta lasa izabeterako, lehirentzat pixkate kasu honetan gaur lehirentzat bereziki neketxoagoa da, pentsatu egin behar ondo antolatu diskursoa eta gauza gaina ahotsan errexe du, gaixoak, baina igual formazio estilo desberdinak egon daitez, ikusiko dugu, zeratzen da. Printzipioz bigarren hiruilekoaren hasieran, hasiko gara ebaluazioekin, ebaluazioari emango dizkiogu saio pare bat edo 3, eta gero ja, laizte jaiatuko zaigu hirugarren hiruleko. Eskerrik asko da, txalo,